Bueno, arratzaldeon, ikusentzule guztioi. Hemen gauz, 2022 hasi eta final handixe gaur jokatuko dan. Markina Xemeingo Gaimaz Gabon sariko lehenengo finala ikusiko dugu, lehenengo final handixe. Honek mutikuen mailan izango da, infantil mailan. Eta hemen, kartelien ikusten dozuen lehen zeintzu jokatuko da, lehenengo partidu da, Otadui, Agirre, eta kontraneko txue Iturrara eta Luken. Oin, gaztetxuen partiduek ikusten atzeko kamariagaz lako zaitxu haue, eta azkenengo partiduek jan osixenak. Hemen pelotari batzuek komentaute ikusteko aukeri izango duzue errepikapen eta parafernali guztixekin. Komentarizuk, errepikapenak eta joko zoragarrixa. Beste ibarik, gozatu gaztetxuen partiduekin eta gero arte.
Gorri segia bentajatxue hartu da bela ikusten da. Berto Barrion. Hemen beti frontotik urteten ez daben jentie beurratzen hasi da. Gaur 6 partidudaz eta luze juleik atzaldia. Orduan gustuko partiduetara, etori.
Bueno, arratsaldeon. Santi, Bai, atzaldeon zorion. bueno, oine lehenengo finala ikusi hau, mutikuena, Otadui eta Agerrek irabazi da, ezta? Bai, hirugarren setien, bost eta bi indau, lehenengo zeta erretzi irabazi dau, 15 eta bost edo jundi. Bueno, jundi ez amaitxu dau, gero besti 11-15 da, hirugarrena, bueno, bost tantora, neko harin zertzen da, amaitzen da, ze bost tanto beti guten di harin, baina, bueno, bost da bi hirugarren setien, eta, bueno, gazti, bueno, ilusinoi ez da, batez be, prakasurixen jantzi eta finala jokatzeko. Eharto oine... Baina mendeko, nesken finala hondiz, ezta? Hemen daukau alde batetik Erika eta Eneritz, gorrizko, eta bestetik Lurretara, jaiztak, Nor baino nor, horrek hemen ez da pelotari eskasik. Bai, hau ja beste mailako partido bada lehenengoaz konparatute. Hona ja partido gogorrengo dau, aiztak alkarraz ondo konpontzen di, txako gustan galtzek ez bate ez bestiai, eta partido gogorra mongo dau, baina, bueno, Erikak eta Eneritzepe maila ondixe dukie, eta ni guztote partido gogorra izango da lau. Bai, lehengun Lurre berritxuko masterrin finala zailkatute da, ontxe Barisegun jokatzen da, ezta? Bai, Barisegun da finala. Barisegun Lurre maila, eta kontra zintzu zin, txaina, lapsu zeuget, eguak horretaz? Lur maila eta Iarte eta Arai. Hori baina, bai. Iarte eta Arai, bai. Bueno, hemen, baina gaur, lehen osakia ikustau Erikanik Lurrek eta dau, eta motx. Bai, pelota barrexetaten danien lehen osaki beti gumizan luzitata. Peloti barrexi zeten da, hotza goten da, gaur gainera dauen hotzaz, honi hotza peloti motel hau da, orduan beti izake luzitata gumi da. Pelota barrexi danin beti izake luzi hau etata gumizan. Bai, entxua honaze honekin, Lur da Arai gazbisekin honaze hori kontu-kontari, da, esatzen berritxun alkarren kontra eta Arai behin labi gotzezu da Lurrek ezauzten auztelako. Ez. Horrek bisoi guztak bire basti. Da Lurri geixan nire Arai baino. Bueno, guztak bire basti bisoi izta. Baina galtze txarra bideuko Lurrek Arai baino. Bai, berotu itxen da. Egon dela hiru bate azte da korteza, hormia joztika diemon da. Bai, gero bitze balbaltzein de, fisura amator zoze auki dau, azte bete pasabenen zait, atorre barik osan. Bai, ez, infektabi jakon. Narru altzeuan da, etxo, hemen Lur sartu da, errepikapenin ikusten egon txe. Zelan Lurre sartu da, zelan ez da pelotik atzaik euki. Bai, ez dut osake hona, eta erdire eta utzo, eta sartzeko eukerieko, eta bueno, utzein dago, baina sartu bidan pelotua. Bai, sarritzen ez altzezu ez da. Utzein jarren sartu izaren pelota urrengun desbilurtzeko ez da. Egolan da. Ez dala sartu behar, esan ez hori, terroristi ez dala izan behar, baina... Hori da, ondo dago izan pelotak, eskunde dago izan pelotak aurrelarisek nahiz dezageruke boi eskatu, ondo dago guzu, sartu txeza. Baina, txarto dago guzun eskatzen botzo, horre ditxibidin, Lurrai hoxe, Santi, hoxe, rebezoie, solteuko baleuke pixkat. Bai, baina txak erretza. Horre biltxera txupa, beti, venga, Lur, sakatu aurrera ez gorutzu, sakatu aurrera, dan hanken ondun, sakatu egako aurrera inderraz. Da bai, beti gani zauzani botatetxo pelota batzuk, baina atza beran kasa itxitakuen, atza berana. Ez teknika onduro deportia zesti eta hori ez da erretza zeu horrelaritxe izazin ondoak izo hori. Eskumie ozta behitxo, eskumie oso ondo manejaten dugu. Bai, eskumie ondo manejaten dugu, emon txotzo gainera, danen eskatxikireko gogorra montotzo. Da bizizia horma bize ondo botatetxo kortadi, ondo botaten dugu, eskumia ez dana ondo itxen dugu. Reboteo ondo itxen dugu, da saki politxo otaten dugu, da ondo. Eskumia oso ondo itxen dena da, berak esango digule berande jadatxo, beti fallaten da baina ondo itxen dena, barruko partin dago nire bipar eta
barruko partin da bi pare eta eskuminaz. Hori ditzen dugu, gaur behingo txupare bat tanto horreaz, fijo. Bai, Orbabixek ondo botatetxu. Ondo markaute gainera, eta nervixu duko, eta bizi-bizi mototzo, eta bai, pixka marketen dauni atrapetik atxada, bai. Gero gaur, beran alboko partine Erika daude, eta Erika dagoen kantxane beti bilurro, respetu emoten dago, ezta? Bai, Erika izen handixe da. Erikak sartu da jo itxen da horret danon aldin asko, eta bakizue botatu zuen jo gadi hartzen motzue, kortadi ondo marketen da, gainer inderraz botaten dau, da euron hartien be, geupo gutxe gendu zen geure hartien, segun zeini botatu zezun bazen gizun agartzen badau, gero bueltan sartuko zule, eta kontu egibertzezan botaten orduan, hemen bebarrien pasten da. Atrapeten danian aurrien, indarrazko deugenak pixka marketen badau, pelota katxi zeten da, bueltan eruteko. Erikak botela azterreien ezin sartu. Bai, eskazolako partido nahi ikusten, hotza honi, hotz be bada, egon be, da pixkat gorputze berotzi bekosta izen da, baina... Ete dagoen, ba, hani gule Florida nengo da bat ikusten hau partido da, jakin da izen, gaur Martínez hemenean edurrein da, Bai, inkau ez daue, baina edurre eine indau, bai. Ni Goiobarren ona bazkaltzen da... Goiobarren inkau du pixkat ez da? Bai, kotxi kanpun aukionik eta edurre auki dau. Bazkalduta lasta aldeot berut, ze pentsaut gontzoaren kotxe bigatute dauzela pasau ezin eta zaut edurrein, bana jo berut, ia, Roberto gatu bioten. Justo zo, hasi da, ja, pixkat, hasi di berotzen. Gaur, egun guzti, zestia zenre dut ezabiz, lehenko ezin bezulaik, eukizu, kontu kontari biliza, ze izen da, horre... Bai, hori... Beran Charlie hor txitxaken eitzen da, Facebookeko entzun biko da. Bai, horrek hor dut erdi bueltako horrek, ikustote, astizio duketan ikustote hori? Bai, hor dut agoi bat edo pestote indeule, hor dut agoi bat menditxu, eta... Bai, ondo, bai, gaur goxin peloti eta atzaldime peloti, eta, bueno, gazi, hola mesetan pelotia zingot. Ez da gomene. Ne, utza hundixin, da untxe neritzek. Eneritz behar, apurka badu jokun sartzen, ez da? Horre urtebete edo lesio dute egon hostian. Bai, ametxe iban gainera, marginen iban. Antxe 6-7 aduro inguruen, Erikak kortada bat bota eta kortadean biek usan da jauz izan. Neu ningun gainera juez eitzen. Ez daite, Euskal Herriko txapelketak udopesto zala, Erika eta Arai eta Maite eta Eneritzin. Eta antxe iban, jauz izan da mina hartu gara eta belan mindeukela eta ostra, enaban esango bai, legamentuk aportuko txuni, baina bai, hortza aportu txuni. Baina badoia, porka ikusten da, kantxa mondo da bil, da pelota junbe ondo itxen da, betxo, oin be, tak eskerreko ormaneko logaute ipinitzo peloti eta, bueno, lurrek utzein dau. Badoia, porka, honi gazti da, eta ondo da. Epa! Bai, bezosun ez da, oinek hotza marrazi pelotari xekan? Bai, pelotazo batzu bota itxue politxek, baina honi gotza gaz, bai. Zein edoi ez, hortxe da, partidu kompetidu da. Baina, bueno, ia, pixka berotzen badi espektakulu ikusteko. Arai beran martxatxoen, txaka. Bai, arai da makina bat emodun. Epintxozu martxan ja, eta txiki, antxe guten da aurrera. Traka, kataien beran martxan. Txiki, ez duzu ingo salto hundik eta beste zerik, baina antxe. Beti... Bai, baina hortxe, euneko 85 eta 85 hortxe bitxartin beti. Hortxe, taka, goratxua, beratxua, baina hortxe, bera ez da juten. Seguri da, pelota asko sartzen dau, da eskumiaz pelota bixiaz da, min itxen dau. Baina sartu itxen dau asko. Horre, boteko horrean, gubete aukidu ba, Araik.
Bai, ez dut eskatuta. Ez dut eskatu. Bueno, ez dut eskatu digule ez da bantzun, ze hori ino semipeso, araigaz jokatzen da, guk entzun esarren, gauza asko esatu zuzela. Bai, izele. Arain tonu ebakizu zelako da. Bai, araik ez dutzu, zataik ez dutzu ingo. Baina hor peloti altu eskatu da. Kendu Erikai, hemen garrantzitsuen hau ez da, Erikai kendu. Bai, Erika joduz kanpo utzi. Hartuan ere hitz, betxu, zelako ondo epin izan, ne? Ba, erregu. Baina eneritzeko oso ondo, albotik, peloti, frontizen alturiaz, eskerreko orman sartute, aurrekoa ikendu, eta bueno, gero garaike utze itxen estitxun utz bat egin dugu, baina. Bueno, oine, sortzi jauga, sortzi txasazpi, Erika eta Eneritze horretik. Eta oine atzentxo hartuko dabe. Eta gehiago isen gau. Oine, eintzen gara, tranquila, kenduta. Bueno. Juta, creo que envío, Está cómodo huevo, hau. Sí. Hemen barrido behar. Emon Erika. Horre bai emototzela. Atzera errez bota zeitzen dugu. Bai. Postura be indarra ebauko, baina gero postura be solti dukoz. Emon joto. Ja urtaz jokatzen da. Ja, oindala urtu botaten horre rebotera pelotia. Bai. Zoin Eneritz. Bai, utz tonto asko da bizaitzen, bai. Esku neutzek. Hemen lurzakera. Garai, xupa. Honei da, lurrei da, arairi da, igartea du, Aitzaz fronten sartutzen orduan. Betxu, zelago orma bidarra bota dauen. Lehen euk komentau duan, Uztok zelago ondo bota dauen. Hori ondo itxe joak. Bai, ondo markaute bota dauen. Hori jokaldixo ikustutako asko. Ba, hori zuma biherzatu zuten nik, teknifikazio nitxe honi, tebizati xepenian da, hor bitxartin sartu da, hor jaikizitzen daun peloti, zara hari inguten da, ez da, inorrez da heltzen. Eta ingo txapa. O txapapera. Hala nola bota dago lurrek eta txapapera duen. Ingo txapelketan zemat herriko pelotari xeaz. Herri danetatik etorri dixe ez da? Bai, eskola danetatik da bat emat.
Ai, Bamba! txapi. Ez txarra izen, baina sentimetro bi gurara botati falta. Bai, apurua goratxoa goma zan, tanto zan zerik aia gatu behin da, ja. Ikusi da, bezin dara heldu, baina, txapiko dauen lez, ba, amar da beratzi, partidu kompetidu doi, ez da, olako partidu Bai. politxe izete, baina, bueno, Bueno, Kompetidu, bai. ontsa zida portxua sartzen, ja, apurua berotzen din. Eneritzek zeda edo, Ari da baino gaztetxo, araña daiko edo? Ez pesto dara bin zarra dela. Azarro da. Bai, emeritzek emeritzi dut gutxu. Araik 18 dut, Araik pesto 18. zarra dela. Emeritzi... Hogei iztu bastan gutxu ni, baina aurten igualen gutxu, hogei. Ordune laukin txatako dagoz, ez, lau ez. Bai, laukin Bai, laukin txatako. Bai. Ze Erika arai baino urtea gaztio da, eta Lur Erika baino bat gaztio. Bat gaztio, bai. Gutxo, ondo epinitzo. Eneritzek eskerreko horma, baina Lurrek sartu, ondo Erika. Ondo Erika, edarto. Hori, mida, han eskerreko horman sartu. Atzo Winterrina ikusi gendu, baina eskerreko horman no botaten dagoa. Gaur gaina bat emate komentatu dugu ez ba? Ez duat esango emaitza, tranquil, bakizat ez duan ikusi, baina ni nahak esaten, familizik biharrein honitzuan. Honek gaztiek, eskerreko horman peloti geixa pintzen dauela, Winterra jokatzen dauzena baina. Edarra kortadie Lur. Pelotia. Oigun, Lurrek ez dugu parkatu. Lurrek eixu da beran bi iru tanto, Bai, horma bixe pentsu ikusi hau lehentxua eslago edarto sartutzu, kortadi bedarto, lehen zan dutena, eskumiaz horrek gauzak ondo izitzu. Txe, errebezina portxu bat hortxe duko, posturie, baina ja, antxinetik sartute duko, ja hori, eta horrek hartzen dino utxura txarra, gero zuzentzi, gatsa izaten di. Legun esadozten, pelotari hori batek, ez da esadozten. Berai, honek, oine, lehen berandu azte zinen pelotan. Zestaz, berandu azte zinen. Bai, sortzi beratzi. Eta berandu edo bai. Bai, batzu berandu edo bai. Oine zestaik ez dugun lez da hori, esate bane, berantzat oin gaztik ikustu txule, zestal onduz egin. Da behi ez joteko, ja, pasete zuan hori. Postura txarra hartzen dela, etxako laguztan. Bera, neixa dela berandutxua hasi. Ez, horren soluzio jo, ez este txikixo bat hartzia. Bai, baina etxak erretzeta. Bai, hori bakiz ere, ez da hori narretz. Baina, zemata gaztiatan hasta zen, oaok izen. Baina, bueno, bai, lehena neupe errebesaz aukera botatena joan, da altzale hilazte zuzen duguztan. Hartzen itxune errebesaz pelota dena, garazkerreko hormian ondora, da epini hormian ondun, da handixi bota. Da eskumiaz besate guztan, txokolatitxena bala, gatu eta hori bekezina joan. Nahi da nini danik ez dut, baina hoxe, aleginen biok eta intzun zesatuen eta esatuena aleginen eitzen. Ze, oingo gaztik dana eure jakisek. Esatotze gau edo hori eta begitzuek esaten modun, egu izan guztien ere izen bidoten. Gero, eltzeitxuk edade bat pelota jokatu bidana eta hor jasak geldi. Itxu Erikak, bere zondo indau, lehenengo tantu dominau, rebotera botata, gero... Bai, suerte txarra. Txartu urtetze, baina hoxe inbidan. Bai, ondo indau, bera jugako, baina enbidauena, ondo indau. Honi zaten bego izena, ez da? Erika, urtengo uda partetik onutze asko goixe errematetan hasi da. Bai. Eta badoi posturi badoi hartzen, lehen igolea apurtxo bat postura alrebestxo duken errematin, baina... Bai, gero konfiantzi, bai, da gauza asko. Berak ikusteko, ja... Erretz jogatzen dauela, erreztasune geuke handixe. Bai, eskumiaz, bai, errebesaz, rebote hau oso ondo asko ikesi jok reboteetan be. Da, gora joiek hori, da, ero, hoxe, garroti geukek eta hortxe, hor mototzone plastazuaz bestien aldin, beti jato minetan. Orduan erretza jogatze jok. Hemen, amabine. Ez da lagun be, partidu ez du doi, hemen ez da naino galdu. Ez, hemen ez da naino galdu, lehen bez, baina oin bez. Da, gero torreko duinepe, ino ez da naino galtzeik. Parkatu guztuzu, baina demonio dana dukazun txamene.
Aparraldin, Oingo gunek, giro eskasa egoten da. Jota, Oiotuta dago, lehen ja. batek ezagoztek, whisky-tra bat hartu baina. Aixo gonena, pixka berotzeko, flema Bai, gertateko. berotu. Baina, eskailuaz da. Ez, eskailuen familixako beste bat jokanek. Bai, oixetxik ezagu bat. Familixa bardine, baina... Oixetxik ezagu bat. Ja, beran itxura gartzen hartzea bat. Jo, betxoz la pelotazo darra. Bai. Betxoz la pelotazo darra, ondo arai. Ondo. Agarra pelotazo, Da mairun, Ama hosta. Ja, nire zai, xopa. Agarra. Etzeken du. Alurrek aixe, eskapadan uno zutuko zeskuminaz, Zebat, milimetro erdi? Bai, baina tanto. Bai, tanto. Uixi, bida. Goiko txabatu milimetro erdi botak. Baina, alturi aprobetxo bida atzera botateko. Hain beti izatu zete, peloti atzera botateko alturi bida. Zugan beko txapian gani, nahiz de gorgo peloti errebotera ez tozu botako. Eskat alturi. Betxo, atzetik jondi partio guztu izan da, betxo. Atzetik bardin du, eta betxo. Partio kompetidu, Da, ia, oin. Arai. Bai, da hori. Hormi jota sartu du, Hori garrak. Utxo. Zatzen da bene Erika. Aire. Hori da, osto oin. Hori, edarto, oso ondo. Hori, como si lo hubiese parido, esan dana. Bai, hori da, midana. Horra atzera, domineu tantu eta ero amaitxu. Zeuk esasune, kortadi ondo botaten dago. Bai, kortadi ondo botaten dago. Peloti gaztago. Bueno, da malaun, Ostras. Ia, oin, ze bazten da hemen. Urrengo partio jokatu den pelotari bat betorri da, Santi. Besoko minaz da da, ontxe linimentu edo, emon bitzete berotzeko bizkat. Zein, zemie? Ai. Ba. Amala amabost, aizta giroazi. Bai, amala amabost, eta deskantzu denik. Bigarren zeta goiz, lurretara ikiroazia lehenengo zeta. Tanto baten aldiaz, baina... Ze pasau da hemen? Parkatu. Eure... Musika pixkat egin dago. Musiki edo burrunda edo, hemen... Ez gai pestal da baten, ekintzen musika eta. Bai, oin lana diruok eta, bai, tengo bai, tururu.
Bueno, Santi, amendoz barri du honek. Bai, honek lehenengo zeta. Bigarren zeta hasiko da. Eta, bueno, ze pronostiko dauke pasanti, zein bestoke... Teipa, lehenengoeko hor junda eta haueko hor jungo da. Nin neuri apur baterik eta eneritzen alde guzteta gate, baina lehenengo zeta, ja behintzete sartu dugu aiztak eta ja sepazten da noinguen. Hemen bakizu egon. Baina lurda erai Nire lurda erai gilazioa esan. Bai, lurrek eta aregiztutze zerra erregalako, hori lehen esan dugu. Bixen tartera bota dago. Eta tanto, gorri. Bai. Hemen zelan ondo. Moixo, bizkateko bixen behar. Hemen ez da? Lurrek, atzera... Lurrek emon itxotzo. Eta tanto. Tanto, Deja de ikonena, Santi? Axena, deja de ikonena. Beti izate gotzete, zerrein ez dakizuen egan aurrien, aratzeko zulora bota. Hau helduko da gorratzeko zulura, da? Bai. Gaur pelota ma jugongo di baina, dago notzaz da. Ez, bai, baina holan, bezu berotute, bueno, zuetako gotze pelotiai. Ikusik da. Argoitian da, kontra, argoitiak kandeli deuke derra. Bai, hake pelotan ondo gatzen dago. Hake gaina honen aldin derra hau geixa. Eta hori neskunia... Bai, hori be ondo da bezu gatzen gaina. Bai, aspaldixen ez da partidu galduan. Baina, bueno. Partidu gitxi galdu hori. Partidu jokatzeko pintxe dit, da azken nine askotan ikustok hone partidu guzteko amaik eta ero beti zebazten den. Pentsetuan azte un iruazko, iruaztxo. Hemen alegin imida, da jokatu partidu. Ara, ikoitxi dela, ustezeken du. Ja, Erik, hauntxe pestaga berotu dala. Bai, ja holan harin guten aire topetata, ja berotu da seinalio. Kostetago berotzi, Beti zerazu ez da. Joder, kostetago berotzi, da ara iriu. Honek, alkarra sokatzen ama horti iziar, beti 15 beti atzetik geltzitzu. Oin, 30 beti lehen. Gero, Euskal Herriko txapelketik jokatzen da alkarrez, ez da? Bai, untxazten da, aztion. Honek geukiek zapatuen gaztelekun kontra geukiek. Eta, bai, asteburu honetan ez tok. Da, bueno, ia, ze dauen, guke kadetitan, gaztitan, eta nesketan bai gazte mailan eta eliten apuntatxu. Ze honek nausixetan ez dugu binor, bueno, eta bi azpikutan bai bikote bat. Eta nausixetan eta eliten plazi eukieu, baina Danian da jokatzen, hor jokatzen dauen pelotarisek, eta bueno, ez dugu binor da horuma. Gero lesionute badaz, salegi. Bai, salegi eta horre lesionaute da, ez da azkenin bueno, pentsagu binorrez apuntetik, eta bueno, beste batzuk auki gutxu, eta gure ordez beste eskola bat tutako bipintxi, Luze. Eta goiko tondora. Tora, bai. Izo oine, barri du ez txapelketa pilo bat azten, berritxuko gazten, ez da? Bai, berritxuko nesken abazten da. Bai, hemen txapelketi urtzo oso noto dazko. Bai, hori. Amendatorre, Argoitia, el hombre tranquilo. Horren osasune bai, bera, belaune, ontxe lehentxua ez, belaune fastixute bili da, bizto. Belaune fastixute bili da, horre bili da, plantxia egin da, dauzen ifizioik onena egin da. Gaur egia perfecto egin Gero ikusiko frontoian. Bai, gaur ondo ikutxiko menijako, finalien... Ondo ikutxiko menijako bai. Ai, eneritz. Honek demostratzen dena itxizotu, nerbixuen finala izen zein entrenamentu bat izen, Da, hori tranquilak. Horrek gero kantxan itxiko berba. Ikusiko, ja.
Ai. Ja, otzo. Otzo garai. Ba, Ondo. Aire. Ostu. Agarra are. zera. Ondo. Da heldu. Ota kostago barrure. No se saltó, ba. Lurra gero, no está. Ondo. Ai! Eta kanpora. Bai, egurre jok. Bai. Txamen ikusi gau, Santiago. Bai. Etxe, taka. Bai. Txoko itxu Bamba. bota da, erdi aldotik. Horatxo batik bota ban. Barra jaukau, traguen zat eta baitxe. Bai. Una gainera barra. Ai. Gaur ainara da gaina barran, ez da? Bai, bixo gangoa etxuk, baina. Erikan aizti, hau kirolari bikaino izan dut, honek Euskal Herriko makina bat txapeldeu ez, Bai, atletismo da. ba, lehen beraz berbetan da zagoztek goxin behundala Durangora entramenture, harin itxa. Honi Ez begarraitzeko. dakite, ze entrenamiento tipo, ze pandabilen, baina lehen, gaztetan horrek Bai. irazi zitxune, eusen bat, ez eusen dana. Odoleku, Bai, oin testa joat erakusten bebiltzen dela. Beroi jak erakusten. Haien eritz, zeratxua pixkat. Txaixapa, Bentajatxo hartu da behia. Bai. Zaurra. Lau tantu, arai batez behar, rekupereti. Ez da erratza izaten. Bai, da lurrek bizi-bizik emototzu atzera, da erika jokutik entzen badaue aukera asko duk irabazteko. Baina, ari kendu behizako. Jo, ezka honek sartzeko peloti, Honek sartu, dana. Horatxua erika, horatxua. Utxo! Lagunduen eritz. Izte motu saltzen. Ondo, hori, oso ondo erika. Paret, eleganti, Lur bertan onda, Zestian gainetik pasauko pelotia. Bai, jugadie botaten da nine heldu bisa, sartun bizu, gatun bizu pelotita gero ondo bota. Ez da heldu dala eta jainde daulakun. Sartu enbierzeten da eta gatu da ondo bota. Da gero askotan pasen dana, sartu orduko pentsetan zer bota, han ba. Hori ba. Bai. Sartu orduko pentsetan zer bota, da zestatik urten pelotiek. Bitxuz la urtetzen, pum. Ze barru nukio. Bai. Barru nukio. Bai, da heltzen da nima askotan juadi botatok eta txapa edo kanpora edo bera edo... Ba, helduok esateko geti, bai, baina helduarren heldu eta sartu eta gatu eta bota bida. Gauza asko inbi. Bai, uxok, gauza asko. Ona etortu denek Santi, hemen da nien ez da, baina... Zestu aprobeten da benak. Zelako, Ordontxe konturatzen dit benetan, Horiok. Bai, hemen... Ikusten da baino askoz gatxago dela, ez da? Bai. Lehenengoz peloti botatu zuen, eskuturreko gor, da botatu zuen, aurreo frontiza barik eskerreko horma. Ondo. Lur, ondo. Betxu, lurri, hartutzo, errebezaz, sakatu aurrera eta betxu, ondo erika, joder, rebotazu erika. Olako rezkadik ez dut ikusi urte guzti, lurri? Esateak ona eitxe mahok, ingo jok baina, hola nemi jotzek aurra sakatu pelotia,
eskuturraz boruz, adurra sakatu, Ah, No. ba. garrei gilago goinduen. Numeren goiko alderretxun jo bida, numerutatik bera gote mozu, bera doie. Da, 5 da 7, bat osunek, Ba, numero, frontoanetan diferentia, baina norberan buru baino harra bete gorara izen, da ez dakitxi gora bera. Bai, ez, numeru Zerre frontatuan numero dukezu, gerrixo baino goratxua, azten goratxua. Ze bere eze kuadro, gotxak, 4 metro dukez ez da, erremintxak hor? Edo iru terdizko pelota, Ez, lau... Ez, hogeta hamasei metrokoen, 3 terdi, eta 54 metrokoen 4. Ah, Kuadro bat, gotxak. ez da, ze frontetan dauen, hori momentu nenok akortan, ipintxeko, olaben dala bestot, herramienta hori, iru terdi, da eskupelota... Ez, herramienta 4 metro. Bai, 4 metro, Da, parkatu, eskupelotan lau hiru metro, terdi. 4 metro, bai. Da, Ipinitxeko, frontoin bertan, daukez kuadruk, pintxeute daukez bixentzako. Ja. Hain hortan olabe frontoindan, edo... Bai, lekeitxon, frontoa hundixok, baina APG guzak kuadruk eskuzko pelotakoena. Eta igerretxok askotan, honek udan hemen ikuten nina ara jokatza zestaz, hainbeste zake luzetate dut. Bai, ikusik bat. Da, begitxu jotzek, ikusiko bertado hila, eta jota honi begozua ijotzeke kuriosua botateko. Elementu hori lur. Horraz ez da espartzei. Horraz, pentsot berane lagunek eta marginen herrixen ez dugu aspertu itxen dut. Hau hemen dugu nindana martxan epintxetxu ba. Hori, no zauki joan, lehenko Pariseko neki joan, partidu berretxun, da Pariseko eberdixen, etxakun itzenin frontotik, frontora atoran zestia, eta zan nazu iz lur da, fronto txekire, pixkat gorputze solteta, zagoztan. Da, fronto txekire torre zuan, da gero gabaz partidu jokoan, berretxun baina. Horrek bideo, baina horrek movimentu idau. Bai, hori palas, da raketiaz, da beti ja frontoien. Fronto txekixen askotan ikuste joan, da ero beran honek. Edo nu baina, akarren zierre, harin eta besti montan baikin, gero? Bai, biltxo, bai, biltxo. Atu barek. Bueno, sortzitxe bost, urdinek aurretik, lehenengo zeta behurek irabazi da, eta, bueno, jamoten dago, partidu momentuz, hori duk ez da. Bai, Bideo honetik doiez. aizta, emoten dago, kontrolatu daukela. Baina, bueno, beti ez da, Erika kantxan dago nina... Baina, kentzen da ondo joku berai, da Erika kentzen motzie, aukera asko duk irabazteko. Horrek, zerrin bideuen haitxek esan gutzien ondo. Bai. Haitxe bera sufritzen dago alai baino gisa. Hori normal inola izen da. Bai, hori normalin kanpun dagoena, barraun dagoena, baina gaixa sufritzeko. Barraun dagoenak aldamen haitzen dago labaki, zarra ditzen da, kanpokuk txojota osona sakatu nahi da. Bai, besta purba geixa nahi. Baina... Ja, lurren saki, Eritz. Hango ikosari dutu dugu? Bai. Ba... Pura, beratxua dago. 10 botatzen dago, 13 bota baripen nahiku da, baina. Asatia, nervioso ikusten bat. Negozio gaitzen hau ala. Negozio gaitzen. Txalen bat erosten dago. Bueno, Erikak eta eneritze pelota barrexeta daue. Pelota motela hue, da oin igual pelikuli aldatuko da hemen, Erikak askotan eitzen da. Pelota motela etaten da hemen.
Bai, pelota motela taten bada. Eta aztema da ire hartuta atzeko horma botaten. Bera bakarrik jokatzen da. Bai, hori amaitxu da, ja. Baina, ja. Erori txego, sortzi beratzi betortok. Bai, da bezes la pelota zu bota da. Dolor. Eskuminaz betxu, Elurrak bezu luzein da moni toto. Narbexu duko. Betxu, zelako pelota sartu da ben. Ai. Deukena zemotza bengun da. Bai, deuken dana. Bak ez da geixa. Opa, baire. Garra. Araitu hori ondo etxen dugu, eskumi gazta bideu gazten da denin. Bai, baina aurraz pelota barrexaz goitxu erarik, ez da helduta tanto itzo, baina ez da ondo jokatu. Horre goitxu bera sartzen badagoen. Ez, baina, orban sartu pixkat. Ja, hartzen mahotzekan atzera heldutxekok eta gero erreboti horaz pelota barrexaz, bota biota. Ba, hori bai. Entrego, irura. Uxo ba. Eure gaiztak eta den peloti bizixi hau da. Berote da eta... Eire. Hori da, gero bizi dut. Ez da, osan prestadi motzen. Ela, txalu motzen. Ez da, gero bizi dut ona, Da, ia, igarri txen dugu. Pelota ari xo, topa dutxeko peloti ondo, eta... Haringarin ez tozu ikusiko zordua modun, baina, ostras, bipare eta sartzeko horrei... Ez, haringarin ez da ikusiko ez. Baina, etxo bier da, hori txeko, aurretixaz koloketok eta. Santzi? Aso honetan, Floreiran, prakamotxe dana ebliko zinen ba? Bai, beste moten, hemen baino beto bagoazan. Gabon jaiztan, olvidate, prakamoizan bastak, duzuna. Gaur ez behintzat? Hemen ez. Egun epelo gehitxu, baina... Bai, gaur hotza, bai. Aspaldixen edurrek epari hona marginen da, hindeu da. Ostra, edarra pelotazu da. Aire. Opa. Jo. Ba, nire sartu da, egun bizkata, Ba, ia. Hasieran kostako, baina... Bai. Oe, arai. Ba, ostra. Izen etartera bota da, tanto. Sarria modoko latigazu mojotzek eta? Ba, lehen esatzu dena, ondo reguleten da, oso onditzen eskuminaz, Bai. Beti ez dut soltetan. Lurreke beti soltetotzen daukena, baina... Araiko ez da bat ine... Emu gotzen monditzanin. Aire. Aurrera, baina. Ondarai. Nixen botan dago, danak zelan sartu lehik izan pertsonik. Ai, jo. Bai, horrek sartu itxekok, Gero, ikustu zuz tonto bat eixen, parte guztien bat tengo da dela, asko jota. Jo, betxu, lurreiz lagun latia zumutzen. Ondo erika, lagundu darai. Aire. Venga, engoi goixen. Ondo. Aire hori bai. Lurrek ez da nahi zer jagin. Ez, lurrek anaurin ez da nahi zer jagin erikaz. Hata, deuken dana. Gaina. Ustekotzak, bueno. Deuken dana, zemogotzak. Lehen iruta salo dezu nina legun sartu zan, honekin gaztekin. Bera bakarritan egin mugu lehiz horrega.
Ostra. Hor jagorean nire. Berratameka hau bizar, ez da? Bai, holako bat dago betxu, bai. Ostra. Pilotari xe hori, Ba. Nik nago nauki suerte egi usteko. Jokatze banin baina. Ondo jogatuko joan horrek. Bai. Ondo. Agorte hori amene jogatzen jendu zuen partiduk zapato goxetan dara gamistosu eta honek gaztiek herrie, egindakoa eta olako gedeitxe jotzen da, jota zoratu txertxuan dana, eta, bueno, juramentu biltxe joen honek gaztia danak. Gaina, adarra joten. Bai, honi joik, venga, honi irasik gotze dut, honi zebetxu gogatzen olako izate gotzen jota besti gana zoratute. Partidu galdu barren, adarra jotan besti hernia. Galdu gitxitxu ditxuan horrek. Galdu gitxi. Yep. Epa. Zer gutu? Zaizepa. Zeran da hori? Kutsuan ikutuko. Malutean jara eta malutek etxo galtzau da. Ez que bai, bertan jara malute. Txo. Ondo, aire neritz. Venga, hango izan marriñan, altzau. Hori da. Eta txarra hori. Epa. Jarik baina ire hartu bida, Ja, lurreke bi zeizen hori. Venga, heldu atzeko horma. Horatxua. Aire. Ostan bildu da. Bai, behire, geldi ondoko eta. Lor. Hori pelota motela hau eta horren ajunen bida. Ezagut, espaldi xene... Bigarren zetin lehenko baino hori ikusten da. Hobetu ikusten da. Ostra, hori egitza. Lurrek deuen dena mototzo. Han ez da geixa. Hori da. Han ez da geixa. Lehen baki izazten. Inaixu bidala, eskuman indar gisa hartzeko, esate, eskuman errebesa, ez da zuen jora biarala. Errebesa, eskuman gisa. Erun horrego isebe. Jo, astu nabok, dana sartu, dana erun. Hori sartu gau. Gutxo, artistio. Horren erdizu sartzi be firmoko nuken. Nik eta beste pelotari batzuko bai, Winterra jokatzen dagoen askope horren erdixe sartuko balauki. Jokatzen dagoena doblio bateko laukie. Ba. Lurra, tanto luzie. Gorpuz jarine motze, jota. Bai. Bai, tanto gogorra, bai. Bai, betxo amairu dana, tanto bire, hori, partidotik. Partidutik, ez, txapeletik baino. Txapeletik. Txapeletik, ja. Aurreko iruaziko, iruazte majoek, txapela, ja. Lurri be kostakon irabazten hasi, baina aurtengo igezko 2025an txapel batzuk etatxu da. Pelotan ondo txego. Pelotan ondo txego, hola. Bai. Gau jokuek eta afizinoi eta... Da gero igule... Arein utze.
Eta ikusteko guzta arresa. Bai. Kantxan, YouTubetik ulesta asko apresioko, baina... Bizixok eta... Kantxan bertan aurreko kuadrotan egon ezkero bankotik bere ikusten jokatzen. Eta da, polborie. Polborie, erikan kontrako mano ikusten da, lehen esaune. Ostika di hormia... Galtzek itxango guztan, Harri. Hori gitxiri, Esen egizu harto. Lurtxe. Goixe, goiko eskerra nahi da, goixen. Mardamairu. Eta... Ezaki egua, zalan amaitxu bidean. Garra saki, Epa, oingune, araike sartu ez? Amaika. Sartu hijok, urten ihotzek. Aitxo ezo zizatzen, erika iztegi zizatzen. Erika ikauzu handi izan biharri besta. Asko bota ezagutzen, probau pelotan botelagoaz, eta poko maz, ez da? Aire, inbo natzeko horma, borratxuan jode hijok, hau ganetik pasabi dut. Ba. Epa, nea barik. Ara jarneo, lehen lemaz ikustot. Jode. Utzu egitxu segixen da. Amabi, amairu, Amene. Zeran dago hori, otzuanen arruzala saldu bierre hori. Da hilde dauela pentsete banin be, ere nio egia mobitzen bada espada. Zer kontuz. Aldoro. Hauxo, tanto importantia. Edo amairu nein, edo amala amabi. Aurrera. Eta buruz gain. Eixe, ganetik pasako, ez que aire hartu bidarik hori. Ostara, betxo, lejardie aizak kanto bata. Bai, herria. Bigarren final handixen, azkenengo zaki lurrek. Luze. Oso luze. Bigarren zaki, hau egona izango da, kendu gaina. Hene bizera. Lurrek bipareta kanpora. Betxo hemen ikusiko barri do. Baina erika hortxe egon da. Ondo bota hande. Ez ondo bota tanto izango zan, baina... Erika. Araik hori bezartu, ez da berretzeuki, baina Ianeritzek, araik eskumia zia bixen tartera. Ez, totzek enduko, Eta erikak ezin sartu, tantue urdin, eta txapeldun, lur eta araik lejardi. Gabonetako Gaimaz sariko bigarren txapeldunek lur eta araile jardi, lehenengo Otadi eta Agirre, Otadi Martina Xemindarra eta Agirre Gernikarra izen di. Lehenengo txapela irabazioenek, emakumitan lur eta araile jardik eta oin segi zen, pasauko ga,
kadetien finalera. Kadetien finalen jokiko alde batetik Gorrizko Kareaga Markina Xemindarra eta atzien Bizkarzen Agirre, Oian Agirre Gernikarra. Bueno, Gernikarra, izetez Busturiarra dela bezala, Gernikeko eskolakua. Eta kontran, urdinezko, baina igul favorito modun eurek izango ditzakez, favorituak. Argoitia, Janetza Arano, Argoitia hirugarrena. Aurrian, ontsa peloti botaten ikusta zuena, eta Hori Robles. Hori Robles joko maila ondixia zaila espaldi zen. Partido egiz esan, espaldi zen partido galtzen ez da ikusi. Eskuma potentie dauko, eta bueno, ikusik hau gaur ze maila ematen da dana. Oin, gero ketia ez laguko zaitxu eta pasar arte.
Horreko parezik ez izua. Santi. Santi. Zabaldu frenolio dio. Buletik niko. Frenolio... Manexena. Bezu uste kondo. Bueno, ba hemen hirugarren finala sasika. Alde batetik Kareaga eta Agirre, eta bestetik Argoiti hirugarrena eta hori. Arratsaldeon inaut. Arratsaldeon zorion. Zelan ikusten du partidua? Ba, ondo, ez? Nik urdin, nik... Bai, urdin ikusten zuzuk. Nahi gorri, baina... Bai ez, bizitza gorri, baina, bueno. Bueno, ez? Honek Argoitiak, markaulik diferentzi ez da, golpia ez da. Ba, bueno. Hemen... Betxu. Baina... Aia, bina, justu, baina, ez izan sartu. Argoitiak txapa gain laga dago, eta Kareaga ez du. Ez, bada, hemen klabi hongo da, oianek egia neurrixi hartuzen, Agirrek ia neurrixi hartuzen frontiza ize. Hau Gerniken oitute askoiko sare barik. Bai, ez, da, hemen gora botatzen anin pelota bat, beti hori txako, bezu moztu txako. Ja. Eitzen txe beste gozau. Ez, hori margin zare pasen da, azken goiru lozak erabiltzen izenin da, goiko sarera juteko arezko goten da. Adibidez Gerniken da, ez da gurez, ba... Libro gutxin da, ez, baina... Estelane, oianek Gerniken oso ondo jokatzen dugu. Frontizan aprobetxetan dugu. Luzetu ingo hau, han be, zera da. Eta gero indarra duke, hemen igul ez daude mostroko horren estrese, ez dugu gozetan asko markinean. Ja, etxo hori gortzelako pelotaz botan. Gaur, pelota garra sartu dugu, ba, Agirre. Jo, hartu gota dago gainera, Ez, etxu bat, tanto, Iru tanto ez da, bi hartu inde, Gustavo Barrure eta bestin dejadi. Argoitia hirugarrena, Argoitia eta Argoitia bigarrenan lehenko zu da. Bai. Batza Ameriketan ziarri bilikoa. Lesion haute ibili da, gero Amets da. Amets, Argoitia, bai. Besotik edo? Belaunetik. Belaune trokatu eta ez da hitz. Eta, bai, lehen ez zauzte, ja minik ez dugula. Bueno, hori da. Seria lona, mini parik ibiltzi. Horrenke jai bintzat ez da lauko. Bueno. Seria lona. Jo, ez dira gonda hube. Peloti ondo topau da. Peloti bizka bizitzen anima igual ingo dago, Agirrek eta bitxua, baina, momentuz. Ba, bueno. Pero, hemen auto dago, Zeu, ze bazten da? Ez dago garrizu gana? Behien lageta mazan, Hor ez dago asko altzau ba. Hortxea kontu da. Ez dutze, hemen berritxunbe bardine pasetu jago. Berritxunbe altzetik ostautxako biurre do. Goiko saera botateko, Ba, bueno, gaztike da, dio. Bai, ondio. Ez? Momentuz, baitu. Bostan toda... Iru lau, berak inde, ja. Bai, dominetan da erretz eta... Bai. Gana aurre lautik aurre ara dabila hartzen rato gana bai. Bai.
Eska hemen gaur pasen dana, beste bisek urdinek bise die. Bise jotzaile, ez? Bai, indartzo bedi. Bakizu, olako edaditan bat ez be, indar gehiago duken... Diferentzizi marketan dago, bai. Nahiko izen da, zageruek dominetie, da aurrelari xepe, hori duken. Indar gehiago duken, Bai, argoitea, gaztiago da, zeure baino, lago gorputza duken. Bai. Agirrek ezin pasado. Bai, Eta bai, errebotik. Manese kanpora joako. Bai. Utz eta 6. Segizen joako. Urdinek errez, bai. Bai. Partiduen sartu orduko, eta junin bijakue. Lego partiun hori paso da, lego partiun hori paso dala, 8 eta utzi. Mira, gero. Bihar se tiene motzi vuelta. Ego ingun, Eta gero hirugarren zeta jondi. Bai. Nok esango duken. Bai. Aitu, nahi barik egin de. Baina. Horrepe konta gutxen dabe. Da min geixen eure geixen. Bai, hori da onda, bai. Honek, tebizin egin la parka eskatu ala. Bai, parkatu eskatu. Barreti betzen. Baina, erukabi ez dutu ez da. Ja, ze pelota etorn da, bizixena etako da edo. Bai, bizitxeko menikoak gu da, baina. Gero da benotzaz, peloti bizitzie kostako da, Bai, benetan be. Horek, ligina melkarren kontra joatu da, zala? Ez. Ez, bako txau grupo ezberdin dago ni. Bitu. Heldu hori. Bai. Bera bota, da, Bera, kanpora baina. Bueno. Ja, gorrixek biben, bigarren. Bai, bai, kantua, bigarren. Ja, pizkat espagietan dizen, partidun sartu da. Bai, utz eta 6. Pero argoitia bera da ikusi hau, Berak utz bide ditzen botxu, apurtxu baten azta dutxen. Bai, bera partiotik urten maun ditzen da. Bai, bai. Inoz, bueno, aspaldixen ez dut ikusi, Igule... Gaztetxo zainen beti askotan pasatzen. Partidutik urten ditxoan. Bera izen oso mutilde tranquila da. Bai, bauke itxuri. Baina, bitxu zela binarra duten. Gero betxako peloti ondo topaten da aurren gero gainera. Bai, da sartu edan nahi zen Bai. Han, rebotetik atropello ditze, Manesei. Pelotera da bize... Sartu da, bota espotza izen zozar. Ez, Maneseko izia joku sartuiko dau. Bai, Sí, holan ez duke... Bezala. Zezatzut, argoitiak... Han, behitu. Betxo, raru da palo bat eixe, argoitiak sartu dana itxan normalin. Eta hori azpadixen dabile... Bai, ez da. Bai, oso ondo dari. Oso ondo dari. Hori, gero gainera, eskuizitatik emoten dituzte. Bai, ez? Aur gaztu. Txapeldun bera da. Bai, berritxu jogatu ezan aurro gaztin, ez da? Eh? Gu, berritxu aurro gaztin. Bai. Aurreko etxean kontra jogatu da.
Bueno, emoten dago, ja, agirra hasi lan neurri hartzen. Bai, ondo. No. Ze bota pentsano onda sartu orduko, ba. Barrure botatik eukideu pentsauta. Bai. Fijo. Igar itzatez hori. Bai. Horreko partidu, Pasa. lurrek eta araik irazia. Ama, esto es deskantzeta 8 garrenin. Hostia, asko kantzau itxuri. No, da bera. Buen, bera. Ez duen, konturatzen basa argoitean bigarren fallo da segixen. Eskumia ze klaro utzein da dena, eta hau... Txapapera, lurrera bota bizi izan. Bai. Eta, bueno, ez daukezetan urrengun bebe bardin, baina ikusitzau solako, ikusitzau solako... Opa, ze buru zen? Baina, Agirre, lekuz kanpo egon da, eta... Atzera azkarpa utze eta hori pelotia izartzeko gatxa. Ba, eta ja beratzi garren tantu, daute beratzite lau, urdinik aurretik. Ondo, luzetu dagoen da, behitxu. Hori pe? Azka horik emototzez... Esker paretik, bilia guaiera. Behiko indau. Agatxa sartu Agirre, Bai. Behitxu, azken duitze. Tanto gogorra jolazten da izan gune. Ai, erregalu eitze ba. Batak itzele lengua, gero bestik. Tanto klabi izan ba, hoxe, pixka partiun gehiago hartzeko, zein 6 tanto eta jundi. Bueno, xe espada, joku apurtxu bat aldatzen, sozialan aldatzen... Bai, ze peloteora ikusten da, beste ditzen dara tanto. Peloteora, geisha, ondartzo bedi bisek, eta sartu asko ditzen da. Bitxu. Ez dut uste hori zendanik hori intenzio dira, baina, tanto urtetze ba. Lehen ezagune, ez da. Nahi baku epe, bardin... Bai, kontau barri nintzen da. Ikuin daugatzen hori peloti hoi. Hortik espada pasetan. Ez, hori da ikusi da, ez, hortz. Alperri da, ez. Mentzek pelota agatxa hartu da, ero gainera rebotera gota du. Hasi, proteinak. Karbohidratos, esazu, karbohidratos. Venenu. Manesek behitxu. Edartu gota dugu, perfecto gota dugu gainera. Bai,
Hoxe da, ez? Sartzen espada horretaseik, nik uste dut alperria bizela. Bai, tanto da rein dago. Esto nahi. Buah. Horre lizun dute da. Hemen, habitualmente ekarri eskude buletek, baina... Esan itxura horona ez dauke bulet honek, Lizun dute duzela moto honek, ja? Kolore urdine... Honek barrixe, honek... Gure sasoien ez izan honek. Bueno, 13:05, urdine horretik. Hau zeta moten dau, joakuela pixkatxo bat gorrizei. Ez, ametxeak bitxo hor, zelako horrezeltzen rebotera da. Bueno, 14:05. Hau zetoia... Bai, Pues Udulon? pentsu bigarrez egin, pentsu bida ja gorrizek ze hau joakuela. Hombre, hau luzetzi ondo etorreko esan apurtxoa joku. Hai, joku hartzeko ez, konfiantzitzi hartzeko bintzet ez? Bai. Iba. Kanpora. Pentsu tala desespera izan da hori ez. Zeta botateko, suertea burrota sartzen bada, ba ondo, baina. Bueno, baina atzen xortuko du. Lesioneta? Marixena. Besoko mina, zabe? Gazte hasia besoko minekin. Zer? Lopez bai arrobo. Hombre, Josu, Ez dakit, atzoko partiduan gora beran, sabiz? Atzoko azkeneko tantuan gora beran bulet. Hori. Esto ikusita. Esto ez dakit oinek atzo ze pasa izan. Ez nahi ikusi, biharren honetzan ez ikusi. Ez dakit. Bueno, ez da idakizu, baina guratzeko pardeine buletu da. Bai. Kara, zaki, ia se aldatzen. Pasa. Ez da kedarri izan da ba, da lusa, da. Bueno, buletek esango dau, iaz, atzoko azkeneko tantu ze iritzi dugu bulet. Ba, ya está, ya esazu, López de Rogu, a López de Galde. Es que no te jode, cabrón, Ya es un está. torrito, es un partida. Este lo ikusten. Eta ikutzen? Este lo ikusten, da lekik. Baina ondo, herriko hila ondo zen.
izango zen zuzenin, bai bentsando da igual ikutu bala, gero. Hor ikusitxe, telebizioen ikusitxe, ba, ez da moten. Daniel Eperra, remotxe. Daniel dauko partiku izan horti zer itxuri, da, bai, amena Daniel Mandiola, Dani alde inongo da. Eperetan ongoak aurrez, bueno, amenotzetan gara, beran. Bai, hemen lehen ezaguna. Daniel, zu ikusten zez, ba, gaur edurre, indau markinan. Zito, konektioan en directo. Nahiko da. Nahiko teknologizia dugu, ja, busten. Eitxan nahiko da, nahiko komplikau da. Ba, hori bat bule ditu, atzoko tantuan arabera, hori beste ipa, malutek ez dago jan. Ikutu indabela dino, ja. Tipo, las nuestro corresponsal, Daniel Mandiola. Daniel Mandiola. Zelan da bizua? Esto te... Esto irá así, ¿quién le metió de leer más? Y yo he visto una mata, esto un diario, ¿acaba? Olaran da ondo hasi zen, ez da? Gero egin da? Da, ez dakit zelan amaitu nahi izaten ibazu, bakit. Jokan agorkatu izela lehen. Da, bestik, atain bigarren hogatu dela, bestik ez da ikatu da, zonatu zen. Gustoren, ba, honek setup, lehenengo zetan dinamika bardina da berela pentsot, Odio, que Daniel Jaiala y ahora pasa. Ba, laugarrena, Da, gauza asko egin barik, urdinak. Gauza asko egin barik egutzeta lau. Bai. Gaur gorrixek ez daz jokuen, da urdinek erretz. Bai. Honetxek iba hor txestakera sartuta berak mobibiko leku pizkatxo bat. Hori, kanpora. Buena. Ez, kanpon. Kanpon izan da. ¿Qué pasó? Osa despistaute ondoa, Txuriek, tanto al revés egon dago. txuri kanpunko hau pelotik eta buena dino. Osa buena pita dugu. Leo segunda, te guastena. Han. Ondo bai. Gane duke partidu bai. Ba, zei eta ut, zei gizien ipini di ba. Bai, lehen gomon. Lehen zei eta ut hazi. Eta hemen. Tuesday. Luze, Hirugarren luze. Harto gota oman ez dugun, ostra, da hori aiau. Berak, emono gainera oin. Pentsa eta Agirre igual partidotik urten dela pizkatxo bat ez. Ukitxun tanto polemiko bizekin. Gane, lependea benen zuten dugu. entzun dugu. Eran número 18, jaldu posea zo. Jaldu da zen. Altzau da Agirre. Altzelan. Bestik oso horrez mogitzen da peloti, Bai hori da, bai bestepe da.
Gero aurren, aukera asko daugaz. Tabi, alde baina. Ba, ez dut zeurten barrurea, hori kanpora. Kanpora junda, baina... Bueno, ingun malutek ikusi dugu. Ikusteko mogu izan da, ez da? Bueno, lehenengo tanto de gorri. Ia, dinamika aldatzen bada, ongo zuteko, ze... Urrini egon da urti botateko ba. Baina desespera. Bai, soze aldatu bidau, ongoana da... Alegin egin bitxu. Itxu ba horik, igual, bueno, manesekin da, baina horik galdu lehenengotako pelota bat izango. Bai. Hori arte? Bueno, galdu bizitzaka izan da. Bai, hori da, manesen, menitxu izango, baina... Hori arte bintzet, ez dut asko hori, eskatu baina. Hori da, peloti errez atzeratzen dago. Bai, hori da atzeratzen da. Agirre da atzeratzazka jolazten denbora guztien. Han, behitxu. Bigarren utzi izango hori ne? Utze lehengu izango da, bai. Kontauko, baina... Otxe pare bat irutanto ditzen baitxue gorrizek da partidu, set bat itxuroz ikusteko aukeriokun. Zer ez da lana. Han, beste regalo bat hor. Bai. Zentzio sartu orduko ja zen botaten pentsetan ondala. Bai, Argoitian hirugarren utza izango da, partidu guztien. Bai, asko ez. Tanto pilo bat eitxu. Bai, hasi nabat ez set bixen hasieran. Bai. Ondo. Set bixe zeitxu bat bezasi. Zake da ramantzeko egun. Lengoso. Lengosu, Bai, bixen, Argoitia bixen lengoso. Argoitia beste ganai ere, honek, 14. Mucho manesego. Slakondo, ostras, baizu, reboti, barri slakondo reboti da. Ez. Oianek haue juvenile da. Nire dukez, ez nire manesego. Nedi... Honek izango ikaetia juvenilek. Ez, Manes... Argoitia da infantile. Manes da hori kaetik eta Agirre juvenile. Da honen sasoin indarrin alde hundixe egoten ale, ez? Edadi baino gehiago da, buruz dozu, gazten Argoitia da, baina indar gehixen bera. Bai. Orduan ba... Hecho ontxe, atzeratu ondo, pelotie, igual, gozatu da lehenengo pelotako bat izango da. Hombre... Ataineko, Tamar. Beste makinara, Javier, Aramoso. El makini datxo. Jo, gure titzelak esaten ibilizea bera gaitxik eta gaitxu.
Buleten ez da Daniel gaitxik txartu esatearen, Euren hartin dauke rivalia Bai. bat, Hemen gure YouTubeko grabazio ditatik, alkarri horre ditxo du. Alkarri ditxo zan tantuk eta arpeire botaten. Hombre, ez. Eta bai. Horretxek joku emoten da, YouTube kanal horrek eta batzuk ondo erabiltzen da, ez da, elkarria da joteko da. Daniel, osa baina entzute esata, joko edarra emototzea, Hobeto. Daniel, ez pagako entzuten hobeto, honek badakizu, ez autozu zelako da. Daniel ego tamaekin Lujanek berrotama. Osorio, hemen gabizela, 6 tantu inda honek, Beten dau, bat ozela. Hori eman ez. Hori, Ontsi hasi pelotia atzeratzen pixkatxo bat, manez, agirre da. Zamarra plitu. Ba, hori nire dutze. Ba, bitxu, 7garrenako. Pareta bai, hori gontxe, ontxe. Hola, eman hola, venga. Andondo. Bueno, ingo metze 7 ditxu ez da. Bai, ez da egonia gordo zematik atu ditzen, baina lehenko behitzen zipora ditxue. Ez da ite, 7 ditxuen. Oi, ontxe, beste bia iezkero, haitxu. Beste naloa, haitxu. Bai, ez dut bat. Artio ikusteko dugu ondio. Bai. Askotan konfiantza falti bizen. Bai, hoxe. Hartzen dugu karrerile partidukera batera eta... Hotza zidiek izan da. Luze. Zoianek gozoiko baloketak izango. Ze, ostra, Gerniken nitzelak emotuz. Bai, hoxe, atzeratute da bilegiz izan. Markineko fronten unixen beti pasau izango. Antxe, doiko zarian bilurro ez da izan. Bai, ez lehen zago, baina errezkuten dakora, hemen. Hori boteko horri sartu. Gau, jan altzau. Hor pasoen bide hori. Ara no espero pasetan. Bai. Bote. Hoti emotze ba. Bai. Jan, altzau peloti. Altzau, bakizuta, venga. Altzau peloti bidurri bai, venga. Boten dau, urdine pelotia latzau izela. Bai, beste izetako da. Zeita. Moteletako da. Igual beha furtu ingo esan bestie, ez dakit. Motela, Moteltxoa batako da, euroki indargitxua eta ba. Eta motelatako da, seguramente. Ja. Argoitia sakera. Luze. Goitian, laugarren izango. Bai, horre markadora ondongo, ez da bulete tanta horre izan, orduan ondongoa. No, nora gota eman izan baina. Nora baina. Pentsot, idea larre eukitxule burun da. Aukido, barrure pentsaute, gatu inda eta kanpa gota dago. Barrurez, bipareta aukido pentsaute. Posturi be, biparetan auki hau. Paradatxo indau, Gauza raro bat indau. Hori Agirre, venga. Beitxula kondo azke partien ipini daben. Hori da. Bueno, hortxe.
Banez joku sartzen hasianetik eguta dabiz, baina gehitxua... Hasi, Agirri faltako Agirri. Agusteo peloti, eso, apurtu indala lehengue. Ah, bai, bardina segiu dago, ezta? Bai, orduan ez da aldatu bardiaz. Egarra notzo zapatazue. Pelotazo darra bota dagoen gure betzek. Bai, bai. Ala bizi pasau. Klavikuli aportu. Bai. Baina pina hori. Argoitia pasoiako peloti, bestela. Eskeran. Bai. Bueno, ja urdinak tanto bire. Bai, pelota barrizaz. Defentzi maketan da, bizeukielako golpe dixo. Bai. Ahí ba. Baina hori zeta dutzen dago, baina hori askotan eitzen dugu, eta Pentsa desesperazioan frutu dala hori. Bai, bai. Amaitxua. Amaitxua. Moten izan dauzeta hau, pizkat itxuozu bidela, baina azkenin be, peloti apurtu hanin, puro indi. Bueno, oine urrengo partidu justo zuen lez. Urkatz eta Txaparro, Txomin eta Ekita kontra. Oine eroketia zelatez eitxogu, eta gero arte.
Entonces, Saldo cremalería. joder. Bueno, arratsaldeon. Hugo partide gontza hola. Buletea zigusika bazaldo jon. Itxaje barxa, taldon. Txaje barrixia lehen urriña barik besa. Bueno, hemen ontxe lentxoa goa berro eta fixok eta buletek gorri botatzen dau. Nik izatzet, Daniel, honek ez da lezinosa sartetan, nik urdin bota biko tordun. Gorrixek ez bai lesionetan nik euren alde joat. Atzo Lopezen alde joatu noan. Zeinen alde? Lopezen alde. Bueno, joatu noan, baina. Lopez urresti guztatzen da. Gaur erratxan, enaz normalina sartoz askoa sartetan baina hiru partidotik hiruetan, sortu. Onguen behia, A ver, bueno, partido gorra joatzen ma dintzen peloteu eta politxe, haure posibute goitxa, galdu irabazi. Hombre, aurrelarisek honek pelote eureko, baina honek errematetako salio bedia, Bai txomin da, bai orkatz, bixeta da. Alegre guztiako, Bai. Palo. Dau, orkatzek, kantu urdin. Oitxen ekidan, eta errebezak atezin dituzte. Zuma taltzetan da, ben? Ekidan, Atzin galtzen. asko altzetan du. Da gero gozau, ez? Bai, bizi botan da peloti, baina. Atenzio ditzen da, bera errebezak. Zaparro, gerreru, Bai, partiduk eta ikuritzaz da, danen moten dutxo. Lotazo bakotxi, gortuz darime. Txaparro gutze gitxi gaina. Ibili kantxan. Zatu da, txomi errematia. Baina eskasa izen da, eta bitxoin, orkatzek. Eta kanpora jongo da. Kanpoen da hori. Eta bana marka gailuen. Lehenengo partidu, lehenengo baino apuratik uzgarri zozan. Partido bakotxoak, geru da, neuzioek, flotarisek. Gero indarrein, aurreko oinarteko partidutan indarrein aldi egoten da, eta ja horre indarra berak askotan partidu alde bat edo ez da botatzen dago. Ja hemen kasuan, hemen dana peantzera egoten dinlez. Ez da, ata kontuk hori zeupe igardo zuen. Hane López gogoaz, dominetan azten, Zen kontradizu, beti lepu motu mazaiz, kontradizu bai, sinal hona izaten da. Honek edaitan igerretzen da. Honek euro ja, geroetan hau zixo, bardintzen du. Konparetan, Gaur teknik izartzen da, ez da. Tekniki da, patxadi.
Hemen, hiru pelotare, Orkatz, Txomin eta Txaparro bintzet, pelotari tekniku edo. Orkatz, inoz batu, beraz da, guztetate. Zein? Orkatz, guztetate, zer izu da. Urte bizek eta hori, zeutzen. Hala. Guen. Io horroa. Zabala, hori bakizu, zeu zu. Neiku alazuko dugu zabaltzi, Ipareta, kanpora, asko gaitxik, horrek usi zuen mogon. Pues ala, kategorixako dugu goin, ino zalei? Jantzaren mazan balute da. Txomin lan balute, sakera. Eta ez batak ez bestiek ezin sartu, tantu egorri. Hemen partioan eta gaur rotza hundizia eta tanik ostaguako partion sartzi, Ba, eta gero hori pelotak barretxe izenin eskapadatxu dukitzen da, Pentsu, dorre eskapadamoko bat eitzela zabalerutze hartu, bisek despisteutu atrapoitxua zide. Hori izango, barrixania narruke grasa gehitxo dukelako, gazto bat eta apurtxu bat. Ba, apur bat peletan hasten da ninda, ormane geixak kolpetan hasten da. Frontizin ordune eskapaio egitxe gutxen du. Zena taltzen Txaparro sartu ez, raru, Horni beto delanteruan pelotu izen dela geixa, atzeratxoa, Txaparro oso atzin egon da barrun. Komunikazio falte egia hor. Txaparro nahi ez dut ikusi jokatzen, denporan. Etxate suertau. No, ondo sartu. Ia, esker pareta. No, horrela escapadilla erua. No. Esto es fácil, señores. Hor bai, ondo altza du. Ia hori honek. Eta buruz, Puentera. Itxo, momentuz, Jon, nume da sartu. Zatzu nik korrixe, ja gixako guzteko zerinik. Nik euren alda apurtu da gero. Baina, Ondino partida ziri bat, Daniel, inguru baten bat dugu apostolako mogon, bakizu, zen ontsa aprobetxau, Honek aurrek inozein da, hori preguntau, ia ze guztetaten da, kontrako apostu. Txomin, ontsa urte betenean indar hartu dugu, Honek eutxuk izazoiak gorputze hartzen zutu gota. Honek estilu eta. Gora gota hau. Emon biharraz, goiko zaera. Gabarixegun, berritxuko finalak. Baso izo, ikusta? Margina dugu partidua. Amigo, hori bai. Bueno, pentsu dut betela. Io beste jundi hau. Nezketan, zeintzu daz marginarrak, arai? Alkarren kontra izak. Lur da arai. Lur da amaia eta iar da arai. Horre, gatsi guztu baina iarte eta arain alde botako nahi. Partiu gorra izango hori, Partiu gorra izango hori, baina arai kantxan egon da, Lurbe horrego nondo ikusi nahan, Lurbe horrego nondo ikusi nahan. Berritxun? Bai, horta amatutako zen txapa eta hori, baina jo, ikiston biparetak eta sartu iztuen da, ondo ikusi nahan. Da, mutietan, gaztiek,
Aratze ba, urresti leke, erkia garatz. Jauki, Berritxun da, aratze jokatuko dana. Bai, berritxuna ondo Goiko batzen toldora. da. Bueno, berritxun da, tari, ondo batzen da, Bai. Zumatu urte, amazazpi bat Hombre, urte, baina ez da izan da. Baina etxin beti bakizu, ba. Bai, haren etxo konversazioen normain zestia etxik izango da. Haren etxo konversazioen normain zestia etxik izango da. Bueno, futbolin bebi izan, igarren da hori, oine beste nun da dela pentsut. Berritxun pentsut da dela ja. Berritxun? Arazoa, berritxun da ja. Ez da, bueno, laban, ez da izan. Eibarren pentsut la. Bai, Ibarren bai. Zerta da, ondo joatzen da. Temporada Ibarren da, oine hau hasia, Iñar Argoitia. Nun, Ibarren? Bai. Abe, porteru o jogatzen? Ez. Kanpora dixen ez da jogatzen da. Doingun urkatzek, goiko toldora. Orka Txaparroiro, Txomin egiza, zazpi. Eineko tantu que gitxi ikusi duz momentuz, faiu. Eineko tantu pa gitxi ikusi duz gitxa faiu beti izen dira, gora, kolokeu eskantxan. Partido sartu, bueno, ya sartu... Amartanto jogatu da, ja. Surtitako sasei da, ja. No, Txominen zesti beso zeuga, Ato urrestik urtuten karube partiduek. Ze baso con zestia portu? Aru alde bizitatik, portuan. Bueno, batetik hartu bizitatik aportu, Ba, baranganen. Sarian kontra, bipaet, baten Jusanina, Solomon. Niri txaten paseuko, erintzen guta. Zuri zehar, itxatzule pasako? Sarian kontra, zestia purtzi ba. Han? Txaparro beste dutz bat, Gaur, badu, ja, hiru bat galduteko. Finaletan inoz pasatzen da, nervioso eta hasi eta... Honek, zurinan ez zizkamizkak ez itxarrak, Ona, Zose baki. Gogoratu, Jorandro, zurine gozotegia. Ez da gizuen antzat, beran aman gozote gisa. Ez doz denai patrozineo kaskun nazik ibapez. Hori bai, egongo da gozote pastero izan bat kola txikixo egoten. Bai, izan, Gaiten dio, txixia da. Urte pidea hori, ja, berroi bat urte gau. Zu gazti zinenin, saldu buena. Berroi urte, zure amago otamaus bateko etxu da. Bai, otamaus baino izan eduko, ja. Bai, onduen. Txomin nabil ondo. Zeu gaur uge zabaltze lako ikesa. Ja. Esan dozu, batanto bat ez da dela hain, da behitxo. Baina ondo ikuste Txomin. Ondo ikuste da Txomin. Ba. Buru eta da zebixo jokatzen. Txominek abilidadi beti euki hau. Oina buru hartu dugu itxua. Amazazpi dugu, Txominek. Txominek 17. Aurten 2006 nengo txua 18. Txaurro espana hori. Eta egitak ezin sartu. Baina, ensaio, ikusi gari ukiota, ensaio hasi eran esortzen monko bizan dolarrei. Ez biza, baina ondo joaten ikusten. Elastiku modun da botatzen da behin. Eskumiaz da be... Ez dakit, elastiku modun ez dut ikusten. Hombre, zulago tronku ikusi txego, ba, bueno. Han, bota bi.
Mucho chaparrado. Bizi motut pelotei baina. Raru dauka da. Bai. Eskumiaz da, beha. Ola movimentuak da ditutze baina, ero, ondo motutze. Bueno, kamarran eskola du, ezta? Berriozar. Bitu, ben bezagoz, tximoten. Errezaz. Behien. Beraua. Ondo. Oso txomi, zola peloti sartu da, na? Bai, ze gatxa zoien, Han paseu batzen, tanto normain. Hori, zago ondo ine, atzeratu ina laguntza, oin bi, bota bitze. Bai, barone atrapotu, gio. Bai, horre bizti eukio, lehen bezak erreztune, bardine, delanteru barone onda ez dut bota bipareta. Horre, bizti eukio apur bate. Bueno, bitu inbe, zela motza. Bai? Ezker horman gora. Batu, gorri. Dudas. Bai, jo? Bai. Bueno, gente txu etorrea prontora. Lehen leheo partidune komenda, no? Harine Santi da bixo eta... Inigo Urizar barana, gurik egidatzizte esanaz, doa esaten bori. Erremitxa sokatzen dan frontoietan, kuadru lau metro guizen dira. Deskubilotako 3 metro terdikoek. Da, fronto baten, enitzen jauzten nuzan, fronto bat da... Legeitxon. Fronto bat daukezena kuadruk, eskupilotakuk eta erremitxakuk bai. Da zan, uri bialduzte, ondarribin ipintzen daue. Bai. Lau metro, da orman behi pinitzen daue, Erremita lau metro eta esku hori, 3 metro eta kuadru. Da kuadru be, kolore desberdinetako di. Naranjita, zubixo, ena sakortan zela zan. Baina herramienta da kumplitzen da, hemen ez da kuadroa gotxe, 2 metro. 2 metroa zan? Bai. Baina, danetan ez da kumplitzen. Lekeitxon adibidez, zazpitxik aurrera, kuadru gen motxo di, zazpitxik atzera baino. Bueno. Lekeitxon... Santi Bouchard edo zan da? Robar. Santi Robar. Han igulizten da, ezazu aurreko motxa hauek. Igulorro kuadro gizien, han esko pilotan da asko bokatzen alez, legeitxon. Igulizien hori, lehenko zazpi kuadruk, 3 metro tardira, da gero laukuek. Ez da izo badan, baina delanteru eta beti bitzen di. Kari kentzeko da, txala, ez da izer da bat. Bai, Hoxe dinue. Kuadru, gane aurrin motxo bizla. Kanpora. Vuelta motio partidua, ya? Biratzen, Ia, ondi, azertu dioten. Bai. Kontuz. Dizioen lehenko izango zan, ez da? Azkotan parazten hori. Beste txomin bat etorri da partidu usta. Nien zaietako, delanterua. Aspadixen etorten da, ez dut? Ez dut, aspadixen zaio. Ez. Motx gatuako baina, harto erro. Bai, ondo, lehen dago. Alein jindu, baina. Ez da, aurre hartu. Ondo, otat eskumiaz. Bizan, nanguzi, ez hau txomin da ondo da bizela, ekita bai. Hala, gortxe gazi tantu ditzen, gortxe gatu batzi ditzen. Bueno, baina lagoran partido txua, beste bigatzeako zondik.
Txaparro, oino ote guzin da, azpala izan ez da prote faiau. Bueno, izata, Ontxe, kaun, Eskure dukena Bueno. palo. Ba. Otatxu jarra otu batzuk gora, Alin jenbideu, Ondo rebotetan da, nada. bai, baina horre sortzi behatzik eta paseta barik, kentza gota. Sortzi behatzik eta errebote dut lehen, sortzi ingurun horrebote da, golgot ondora gota paseta. Da, horre barrure, eta kendu eta segi tantu da. Hauko, aukeria, erreboten pastako. Pasau eskotak izan tantatu, baina bos galdu da bat itxeko, Lusa. Zaion urrengo honek lezinotik bultatu denetik lehenengo finala izango da, ez? Lezinotik bultatu denetik lehenengo finala izango da, honena. Oinatzena? Bai. Depurio da, urte bete bat ez da ongeldi. Bai, baina igarri betxako, hasi izan da, oso ondo hasi izan. Bai, ondo ikusen dut. Ba, horkatzei beste dut bat. Zagin, ni komentarista ditxu hona den, Bai, hau ezagutu, Gorretxo buelta ondan, bata ondo, buelta ondo, besti ondo, gero barrio. Bueno, partida de musino motego, irugarren zentatzeko, gero hori bat, bestien aldein. Ba, horkatzea normalen geixa rematetan ikusten. Gaurre, geixa, segurora da bi. Luze. Hori, zugein horren kaso, horren bakita. Malute, hor bere hau, espliketan, ez da, nik zestian asuntuke. Peloti zelan izan beroa, frontizina, eskapadilla gaur. Bai. Eta amaikana. Partidu ez du Bai. Bai, zor saso baten jundi, eskapadita. Bai, zei haitxiko jundi dira, ez da txomin da. Bai. Ekin da, baina. Mucho txomen. Untxezaz Danielek, Dani okinela be untxa azten dizela. Dani okinela be untxa azten dizela. Baina, bueno, haune ikusten dauzenak ez ikusti Daniegu. Gero ikusiko da. Bueno, hauek graboik begatzen da. Daniegu bai. Guke geure alde. Logotan ba bikinela esaso? Bai, guzurro behar duzte. Guzurro izan da? Ota piko, ez da txarto, ota piko esatzen da, niku da. Jode, bestien numero biguzitxe, ez da txarto. Mita eta hola parriba, UEFA. UEFA ingurun irua. Dania Juizani esasoin hemen ondo ibili izan, Hombre, ja veteranu da, Danian, Zuma, iru lau urte, zuten. Etxapara. Ramen ikustut hori, Jon Agirre, Ontxe, munitxu barren duz, txapelketa bat antolatza. Nahi da behin liga bat, ez da? Liga modoko bat, Jon. Baina... Hori zea, promesa zeo, biharko izarrak eta izan da mun eskupelotan. Zozo, baina hori federazio organizatu edo... Ez, Aurre organizatu, ez da? Gernikeko... Pentseote hau Jon Agirre dolatu. Kutsilak indabe, minbrik horitzeko kutsilak ibili izan izitxuna. Bera eta beste pare bat edo da biz, pentsetot. Zoze irakurrean WhatsApp imena, nondo ulertu Bai, zeinan... pentseo dala, promesak
klaro, partidu, alkarren kontra jokatzea duk ditxe. Ze munitxo garren hori da, frontopolitxe da. Bai, Esan bez, berrota mai metroko frontoi da. Bai, natural eta fronto darra jokatzu. Are duke lo único txarra publikoan zait, ez dugula toki asko. Bestelan, zesta zebitxoko frontoi espetakularra. Bai, eta horre udaletxea zo eiben berba itxuri eta ondo bentsantzako eta pintxoan, enaz akortan eube, txapelketi ez da nosazteko da, baina bai... Neska eta mutil jokatu da. Partiduk aukia izan honek honako jentiek ez da. Oinak, honek txaparra bezu zartu. Oinak jokatzen da izan egon boko mutile, baina... Baina, baina mazortzi emeretzi urtaz da... Debuta urretik, partida asko ordu asko sartu dit frontoien. Kurti pisa. Da, klaro, zema txapelketa gehiago jokatu, zema pelotari desberdinen kontra jokatu, ikesi behi gehiago itxen da. Bai, debuta du, ez diz, espero bier. Eta nintuzan lehena bai debutea zen duen, mazortzi emeretzi goi urtaz, baina Ameriketa junta. Bai. Hame jokatu zen duen beko kinelak ditu, eta goruzo izan, da hona eltzi zinen, baina, ota ez pasinen figuri bintzat, lopezen dolako, normalin eltzi zinen, gota piku urtaz. Bai, bueno. Gaur egun Ameriketa ez da urtzoteak, aztik nahi, debutatu da jokatu hori, baina, beta nahi, beran, prozesure, tempori, eta pelota izi, asko, partidu gitxi. Bai, hori da. Ez da gaur egun erratza... Baina hori txapelketi, baina ondoa. Biharko izarra da, berriz da Zaldibarren honu jokatzen. Hola gauza, ondoa. Malebi eta Zaldibarren edo. Azein zeu izazu modu, jokatzen zeure maiaguk edo apurrak goratxoa izen pelota izen kontra, sarrixa, zeu egoto mejor gehizan mejor. Claro, hori da. Ondoa zorre gauza. Berai munitxo hori mogotze, bizitxasun apurrat derrizai. Bai. Pelota ize, gurasu, laune, jana, falduan zozer... Sindikatu ondo martxan da, ez da? Frontoko taberni bai, ez da? Bai. Sindikatu ondo jaten zen aina. Sindikatu, frontoku, Ondamen dine, barri egatzen da bakarrik. Den da mundu, baina... Bai, jaten ez da mundu, ez da? Jaten ez da mundu. Ez, baina, ondoik jamoia txorizuta bai. Bertan ebai da bokailu, Da betxo, Amairu eta amala urdinek aurretik. Amalau eta amairu, urdinek aurretik. Eta Jon, bota ia ontxe, esan, ia. Zeinek irabazi ez dut. Kontzen nahi, joi erre. Gorri izatako izan ekizak sartzen dut, ezta? Betxo, amaboz. Zelan ninkontik, igarri zin, Bueno, oine... Deskanso txikito hartu da. Deskanso txu hartza doiez. Eta, musika pixkata lagako zaitxo. Ikero, Honek, nuen osua.
Bueno, hemen da ze kantxa barrio, pelota dize kantxan barrio. Hecho bien. Hemen daukau beste pelotari bat. Zabala, buleten esparrin. Esparrin o zeba pareja itxen dago? No, es pareja. Pareja itxen zeba. Ba, ez du, partida asko duk, akarraz. Nire kontra bat ezu. Pelotari ensaio bau. Hortxe iraz dituz bakarrik, gero ofizialak kantaren galtituz. Aspaldi zen, ¿Qué pasa, Rubens? Dute berri hona? Bailo, duaku. bai, Partidu garra izango batzena, Antxon dabil, hainkazkizen minaz. Zain? Antxon. Bai. Ba, zeu que fastidiz plantarro lago zoze? Zente pastan da, por egin zuzitimo. Partidu ikusi notzen pare bat deja eta espringin juten da gorputze dutxu hariko, bere izan zen. Betxu zela. Horren velocidadera. Baina, a ver. Batzeke, bueno, bigarren zeta emonda bestera bat hartu bidabela. Betxu alto, pipa. Bipar eta oso indartzu eta... Ja lehenengo zetan amaiera, laurepe hori ondi, ja martxe hartu hori. Ja tonautu ondi, Da, oina lehin du laurepe, bardine jarraitzen. Oso parekotu gonda asuntu, Bai, ja, amoz, amairu. Bai, ba. Urune, bardin segidu, eta gero Artu pare bat egoteko akizen. Erregalo, ez? Estiko aldatzen jun. Tartik, da txamarro. Eta ahora. Da, ze gorre crossfitik edo toko da itxe, edo... Hor jai. Gaur ahi pasau. Atzo erregita. Erregune, marginena. Gerrina, oinen partiu eta ikusten. Antxe, pare, trabajo da, gero marginen beste izulau da. Partidu, gerrien. Partidu, claro. Marginen, eserro zan, betikua. Ondo usan, Ondo. Haulako erreri baga, Ez gauza hundi, baina marginen... Zuibilitxek usata, hako erreri baga minuna. Nire asko bilia, Nire asko bilia, nire deportista elite eta zaindu da horre gauzak. Berton partidu da. Etxain, Daniel Pistot. Lurretia. Negarrez dela bestu. Baina... Eta zoa berton partidu da, hola guta, hori dena, nik usi, nire gernien egoneran. Baina, ia mostine ambiente politxo da, marien. Otza zegoen maherria. Eta ez, señor Katzekeron. Nik, sasoi pasatu eta lehen, gue gazti ginen. Errege bezpera, eze esan, jaixi eze esan. Tempori bezala nagutzen, Otza eta dios. Benetan bekabazelo, zaparra botatxo. Bo! Bina markagailuen. Batxo bin ba. Txurrusta ditze, horre. Ondo inda batzea, zairo irauntzu baina, zairo gemitzen berba. Txobin joan arte gutxitzen da bella. Hasieran hasi da, apurate, hasieran hasi ditanak, gogorra da bestitaz da izero, baina, gero, izerre txemotan hasi izenin, boom. Bumba. Holanderia, Raro da, altzetan da bendanaz, horrek botatia. Atzien zenbat eta gehiago altzau, gero da, bera botan dizu bere, eta pilo bat altzatu da lan neuztu behar. Ahora, pues Neus Alegi. El grande. Gran pelotari, gran juez, mejor para. Holstein, beso comida da. Eso zen, Error hartu edo, zizte lotu ez da lehenko. Bai, zote, ja,
lehen egun egotasun mini moten zela, on ja ez dutela mini moten hasi, baina lona, a ber, Ah, ya estutzen moten minek. egun egotasun ez, kantxan ez da pro, Baina ez azten berape, deskantzua bebi gala. Eskonetetik pixkat. Ondo zan, jau, tranquil hartu, ondo zan. neu behizan ningu neu, ez dela, hilotetxu bat, tranquil. Baina, Gure oso duzu, ze munitxu gar, ia maieran. Muntxu hartu zera, masterra? Ez, partido soltu bat. Ah, partido. Open esatetzia. Eta gizan dugu izena. Gero urrengo izango da, Araba Euskaraz. Hori... Gero, Winterratan gero izaten da pentsatok. Ze izen. Hori gomen jokatzen dauzela. Katzen, saietzekue, txapapa. Gaur horren ardine toldu ondo azten dut egiez, bai goiku da beku, batzuk joaku ez. Nire itxesanak saiuta etorri zan, egune. Esate ban, horrek... Puntito berde? Ez. Ari esate ban, honek toldu galtzen dure izte. Ensaio itxin ezin bat, bamba entzute zan, Santi partidos din eskoi pastan. Eta jubier. hori bai. Gora, ez? Eskinean, libro itxut de milagro. Hai, Txaparra ostotik guztiaz bai... Bueno, ez eta. zer, dugu, Faietan, ez eta guna, baina... Hoine jogo itxu bospaloz egiten. Baina ez, hasi eran, hasi da hori, baina gero ez, diguzaz Baina, faietan. suerte ez da existitzen. Bueno, hori dinua. Ni esto siniste, baina. Porro piloto bateko esatean. Cuanto más entreno, más suerte tengo. Zula, pini pelotia. Hor pasau nintzen. Amba. Bueno. Justo zu, suerte ez da existitzen. Txaparro izan palde. Ba, baina... Ipatzen baten, azerte duen dikot, ezta? Hori da alaek, Gipuzkoan izan ez, alaek motel, alaek. Mucho. Ia, topo du amaitxu. Katz. Pasa egin da. No, egita gazpabizena Bai. utratzu da. Kantzetan ba, edo juten ikusten txuta. Zori beste bat egin pasako. Halo, izan izan indegun zazpin, ja? Udio? Ba... Zerta honok. Orkatz. Orkatz. Pasa. Honen osabie da. Osabie da orkatz. Nire laun hon duxe. Zaki bepentzot, amaikatik atako baleuke, oto berantzat. Inarra bauko honek sobran. Hamar terretxik gatan dugu. Ai, antura gitxi Bai, mota. azken indarra sobran, bokezu, beto atzetik eta velozia emoteko pelotik, ezta? Bai, alturia ez da, emon da, ni pentsot, jarra egizko, oto ala, apuratatzea etxu bat, eta.
Ez di, gatu deskantzetako. Horre, opa. Hemen begora. Ekizan, txalre bezala ditzen bale. Bai. Betxo, gorrexe beratzen botxo, igule bost izan di, utze harritxek. Bai, oen gorrezen estrategizie urduinei eskuru gotatia. Bai. Haure da dice, txapa, todora, palo... Bai. Ia, ez da den partidutik urtetan larrei, irugarren zeta begire bat ez be. Eltzen bai, bintzat irugarren zeta. Bai, parkatu. Ostras, parkatu. Musiki binitxo biot. Parkatu, zure baina, despisti zen, jota, musiki topere binitxo biot. Zizatok. Da guri entzumez, orduan, guri entzumez. Bueno, iruazten urtengo den. Oixo, zizataguna. Mesedi, biniatu da musikia. Hemen, ekiza katzera, Hor, jote. Da bitxo. Hori zen. Hor, emote. Eskapo pelotiak edo zelan da. Hombre, norak ez pagina botatzen da, kontra gizu bitxia. Hori bai. Eta gaina bizi jotze horre peloti. Mucho. Horkatzen, Ai, kanpora guako. Zute gitxi egitxi, bai. Ez da asko haitzukun kanpora, No, mejor oiaz. Zer, hori ez tozu inoz ikusi edo? No, ez. Zer, errepikapenak ez ditxoz ikusi? Nabe girautu zago. Igul konturatu ez? Zuk ikusi errepikapena, tanto bat, bi eitxe legun da bat izan. Da, highlightek eta pintxo zuzala, ez da maieran da. Highlights, zuzazu highlight. Joder, mejor eta jumbisa? Ez dut aztik. Gure produktoran, bakizu. Hori Danele da guztetako, horre klipek eta tetita. Igual, Danian asko ertu egola bere izan biako, azteko. Ez, baina honek, egiz, ez da edarra sartu pelotia txaparrok, Ez, baina, amene, esate aterako hori, oin arte astu dute, baina biparetak eta errepikapena, graboinek ero, eta grabote batzat esanak. Bitxu, ero, azteko tantorik onena. Bai, bitxu, neok ikusi... Ero, bitxu, Instagram pinik hau, aukeratu zure tanto onena, ta. Da, urtan maieran gero proteinxai prebenzio mogotzeu, tanto onena sartutxunak, neu izenik bat. Ni guztatea biparetxuk eta kortak eta olako eta kontuz, hortxe biliko nintzen. Galdutakoak etxepini. Bi honak eta berroi galduteko. Baina, bueno, apurra joito moteko. Bola hoxe... Txaparrok ez da bain utzik, Ez, azpa izena... Ez da bain utzik, Partido ona bilko batzen, hasi hasirik endute. Bai. Partido ona. Ba. Baina ez batak ez bestik. Ja, hortxe eukie, hirugarren zeta, junda... Ekitak zentretan ez bada purtsu bate. Lehenko zetina hartu ibilida. Bai. Momentu duk ez, oin ertza falladu, lehen bote korrio dana sartzen hasi da derrepente. Momentu duk ez. No. Pelota zuharra. Honek bemote... Edarra reboti, Aire, amaitxu. Hori da. Betxu, Jon Betxu, tak. Gozo. What a point! Ondo indago hortak, Bueno, bota atzera, topa durin da, hori gorde, da highlights. Errabote hori, highlights. Gabon sarietako, finaletako tantorik onenak. Partido bako txin bat elegi du. Bai, ez, baina bestetan astu jatek grabetia. Bueno, da tronutako mejoretan goga.
Hoitxik. Motxan gero erakutziko zut. Highlights. Datorren urtako lentzero eskatuko zau. Kamera lentago, kamera bat. Ba, kamera lentan ikin dute, ez hori, kamera lentan. Baina, ondo horretan da, era, high definition. High definition. Baina hori, plantilla onditxu indika hori, Ondo ditu nena. Plantilla onditxu indika, ze oinen momentun realizazio, produzio, komentaristak eta apur bat, ama. No! Etxo, Oine, dana zeu itxuzuz? etxo, tita. Sake bi pareta da tanto, hau grabo enbiko, ezta? Ja. Venga, ahí está. Zortzigarrena. Txaina, etxo. Nego ikusi, etxo hemen da, esate aterako gutxu zan ikusten. Tak. Hau da, lehenko hori, bi pareta. Javi, tak. Ez da itana, zeitxu izan ikusten. Tanta hora ikustu dut, konbenia ba. No te sosan, txer. Ahí. Ba. Ama hirugarren horre, eta bueno, hirugarren zetago bizela mondo, ezta? Borkatze ikusten da, ontsa partea maire, nervixuaz. Bai, emoten da, hirugarren zetago bizela. Honen txapelketi bezeizen da, eliminatorixaka edo grupuk eta gondi? Eliminatorixin. Eliminatorixi honen. Bai. Esan zen, partido bi jokatute. Tene... Paz esan da, bezala, bai. Sakera. Orkatz uri bezalgo. Zote, garune zer dan, abizenak negizen ipe, ontsa, derrepende torre. Sekulo, uri bezalgo ez dut entzut. Uri bezalgo. Hori, bera markinarra, ezta? Berritxuko zesta eskolan dabil, baina markinarra, bera izen, ezta? Da, gurasuke ondarrutarrak. Gurasu ondarrutarrak ez? Bai, Javi eta Maite. Da, ana bideuk ez. Eritz da hori, gaztien atentzu dut, da beste zelan da. Baina anaiek ez da. Arek ez da bize, ez estaz? Ez, arek futbolin da zelan. Han, bote. Horkaz bera, futbolin abile zela bentzu dut. Bai? Bai. Hombre, fizikuta ikustako, kutsillo hola. Haben berotzen da inoze korrik ikusi dut ara hona batera besti eta... Sasoi hona, amazazpi urte, zema duz ba. Hombre, bai, amazazpi. Txomin da horkatze kentxu lehen zu. Amazazpi urte, zain neupe, gazelia mun itxenan korrika. Guzu ere ez, ez haitxu zu ari baina niko sekulo. Baske be, selezionuko gona ez da? Jose bai izan, ez da, partido hostien, nungo mina zoi zala. Nik kilopilo errartute gona. Bai? Bai, de txuri ez da izin egizazten, jota, lesionute honi da, eserrezin edo eta antxartu dela pixu edo. Ez da, temporada ez dut ikusi da, partido noan ikusi du, baina gero, nun irakurnan. Bai, gero nun irakurnan zela, mina hartu ondala, o entrevistan osabala maieran. Txomin da egiza gatoz gorutzu, atzatik aurra. Ez da, nik irugarrez eta gongo ala eta bai uste honen. Urdinak ez da remonta de. Lehen ezaztu dena, hori suerti ez da existitzen. Bin, behun, kinkeun da, ala. Zema, pasa daruz? Irugarrena? Laugarna. Lau.
Bai, ontsa tanta hori nipintzen daz, apur bat... Sensibliok hori pasena. Ete dan, ba. Hau, pasa? Ze, bigar? Bigarren pasa zeizen. Farkatu. Ba, YouTube da, esalik, tranquil. Eh? YouTube da, esalik, Ah, ez pentsau, eh? Joder, betxu, la casa de los gemelos, hori besti. Jai YouTube, Zer duk hori? Ez du ikusi, personaji danak etxin zarta. Amen. Zer hori, la casa de los gemelos? Epa. Espainiako personaje ondixenak sartu etxe baten da... Zuz, impresentableko harri bat. Personaje danak etxe baten, ez Bai. zikabitzen. Ha, fitxako nahi ditu, Angora. Gora. Txomine gora, 15 gorri, eta 3 zeta hoi ez. Lehen zetaz ematen da, 13, 15. Bueno, Bueno, oine musika pixkataz lagako zaitxu. bitxu, urdinek tanto bitxe egin da, partidu irabazte dukere dukia. Ba. Amigo. A ver, retxain, venga. Zaki, toldopen inbokadio hartu. Hori da, honi bestu da matatu dela, ontsa borroko. Zaki, toldopen ine vegetal pollo pillau, edo... Ah, bai. Venga, Jon. Entzun inda hori YouTubeen ala? Horre alitak eta gozu hori ez da. Onbere zelizak entzun dira. Hori ez da, niri kompartitzen be, baina... Zaitxik entzun dira, ez entzun dira. Amen. Bueno, nire toke bat. Listo. Bueno, ba oine, ja, musik ikenin gau. Listo. Eta bueno, hemen da, 3. serien. Jon. Konduzu musiki ala. Bai. A ver, emoción. Emozioa. Ze, ekiz apurrate zentrau da, erregalutu itezen ala bai oberroa. Bai. Lehengo bietik segitzen da, ez Baina, lehengo zetin lez jokatu izen. Baina, ez da erratza izaten... Baina, bueno, oin zeteka tapa ez da, ba, astu bizu. Bigarren zeta, ba, ez dut egin ero zeta, ba, bera, amaitxua, eta oin hirugarren, opera zei da, lehengotik. Hori Bosta, alaek. edo ze pasoelik. Zeo. Ondola eta. Jamaitxu, Bixen ez da txarratu da zu, ondo txaparro. Eta txaparro barure. Bai, zerutu gatxe ezin da, Ba. Betxu, zelan ninkontu, txaparro hasian sartzen eta ekiza hasian falletan. Bai, Partidu guztiz alatu da. ez be oso pelota gatxa sartu, Bai. Hor nintzat txominek fallu, nintzat Bai. hortik paseuen biala, edo tanto amaitxu baina. Dizen bitxartera, ba, Txomin berabe ez da, jasartetan aspaldixena.
Gaina. Ondo. Dutxu zelan sartu da nire txaparro. Atxo behin. Regalotxu da. Bai, indau. Pelota gaitxa. Pentsot ikusi txaparro zelago seguru duen, errebotera jokatzen alein du dizela. Mucho txomen. Alten du gaina. Atxo behin. Defentsa ona, Han, aire. Atxo behin igutu, irugarna horre. Ondo topo du baina. Tu, bulet, ez tozu iraziko zikuingo baina. Zeuka sartu bizu Kontu ero, kontu. Baten bate, azertu du. Txomin, zinez tozu? Azartu un bideu, no irazi da. Nik bat ezaut, da beroie ondo noia. Jakituna, txaba, gero antxon dala. Jakituna, osan esaten zide? Aditua. Aditua, hori, aditua. Altxonek ondo itxen dautxu. Hor, eze hirugarren zeta oso ona ez joaten. Defentzan ondo, zer iso. Bigarren zeta. Batez be, txaparro, arranko denetik. Bai. Indau, txaparro garranko da behatu hori. Ekiza bajatu da eta... Iguala ikusiko, hanbesti joda guzia sartzen ez dite tanto batein daten, eta buru aia, bolta, eta... Venga. Han, bera, ez, Kanpora. Horrek, oin hirugarren zeti, peligro zitetik. Esango da, neokale edo, bale. Oine txomine botako txala. Txominek? Keba. Lebe sartutze. Baina... Ez da momentu. Laune eta bota. Laune, ez da momentu. Ez da momentu, Ez da momentu. Ez. Oin ni pentsot, berake... Horkatzen peba. Ez bala, bota bier. Gora. Peitxu. Ja, 1000 lau. Da, haixe, bipa eta botatearen. Ia, bostalde duen. Azein, aditua, da ez hitzela botatxuaz, da... Siempre igual. Cauin, dios. Venga, txobe. Nego xude, Botekorri ora. Txaparrok eskumio que politxe. Ia aire. Mucho. Aire. Ostale. No! Bitxu nuen sartu txaparra. Mucho aire. Ez. Bora. Kendu baina... Ia txaparro pasau. Alto enbean gehi hor. Katxa sartu daingu, Horkatz. Aire usur, aire. Horkatze be daukena zemototzea, Bai. Ez aire. Bea txaparro. Txaparro defensi esatu nik txaparro gogorra ala. Txominekia. Ez da, inok ez da nahi arrezgau, Ba. Otazo hona botatze hor txarri motea. Eta bai, Daniel, buleten lehengo... 2006 egia lehengo. Da zertau lehengo eratxo. Lehengo ontxo. Markaek. Ia, euskitzek, notak hartzetxun da, fitxetazten. Ez topestan. Erretietako, lasternata. Ez topestan... Ordintxe mejora biot, jokun komentaristat eta nin. Ala mutia, urro partidu guztua. Esatu itxezun eta... Bueno, ba, nire deskantutxo hartuko. Venga, ba. Bakarrik baten emotzi.
Venga, barrido be. Azken aurreko partiduagaz. Eta oine ze partidu daukau, ekin mutrikuarra oinatz legeitxarraz, oinatz Markineko eskolan da, oinatz garita goitea. Eta kontran, Denis, Markina semindarra da, baina Berritxuko eskolan da gehiena. Eta bere hau, Hondarribikue. Matxin bere hau. Pelotari edarra dauko ze kantxan, eta ia zelo partidu motozkoen. Jazta. Ikusten lez. Ekik elegante lagadau barruen. Eta bai, ekik zoze dauko ixe da. Erremetetako habilidadi, Eta gaina bota itxen dago. Ez dagoten albora begiren. Ekik elegante lagadau barru. Oinatz egatzera. Oinatz goratu behar dugu pasan urtebete oso-osorik egozala lesio baten ondorioz geldirik, zestailotu behin barik. Eskuturrien eskafoidez apurtu eban, zestaik eskafoideza edo ezurren apurtu eban, eta urtebete osan zestarik ikutu barik. Baina, berrepente berreskuratu ban bere nivela, oinguen eskerrorman gora jugako, bere gaina. Eta, bai, oso partido honak jokatzen da, barri dobe. Bere bikoti eki oso jokalari bizitxe eta errematatzaile, nire asko guztute jate. Eta, kontran dago izena, Denis oso seguru da. Eta, atzine bere hau, momentun, partido gatxak ibintzotu zen, abitxo, ekik beste jugada edarba bota dau, eta Denis ganka bizkorrak eduki arren, ezin izen dago. Betxo zelo, velozidan jundan, Mediator barrio Xabier Euskitzen hori? Futuro pareja. Etorkizuneko ez da bezan, gulet. Ez neu bestu bezan. Berba itxen da, hori itxen da. Zuzen itxen da. Arbe eta antxon da. Antxon eroko beran puntotxu baina, Guztutate. Kainatxu sartu nire, kaini sartu zu, baina guztutate. Ze antxon? Bai. Antxon honen nagan izago. Egi izan, areke... Bere izan hori, Bere izan hori, Bere izan dut, Guztien dejatez, areke buruti pasetea gona argi eta garbi esaten du. Barba honakin, baina... Bai, da kantxan gau izan, dana ondo ez dugu itxen, txarra behar zuen bida. Hori da. Mejoretako da. Txarra entzuti ez da guztetan, baina errezoi deukenik, Nio izan mari begeu jaitxu, Baina... Txon, Alberdi, orduen errenka da bilela. A ver, zan, datorren. Hankako mine dukela ez oso esan, Bai. Baina, bueno, gaurko modu honetan da... Finaletan da, hartu zure pastillo, kozer hori da, eutzi. Partidu egitea fuera. Bai. Oine... Datorren barri segun, berritxonen traik ongo eta, ez da ongo.
Bertan egoten die saltzen, online ez da itomoan, baina bero bertan egoten die batzuk saltzen, baina bai. Ari nire bitxu komeniz, berretxue ondotu izia. Ez da ingo ze, ama bitxarrizan zabaltzen da. Zein bia, goixin eberdixen osabaldu? Berdin baten osabaldu eta... Bai, bestot. Baina esatezu online erosteko edo... Online. Online erosteko. Ja. Lotik, ja, eki gaukerako, Ja, atzera, pelota txarra. Mucho matxien. No. Horrek ekiko hori duke. Pelota erra egun dugu, bere dugu, Etxik, bulet. Tapa. Amai eri hona izen da, eta bai, bere dugu asko usta bat. Horren lurretik gogora errotu baina injarraz. Eki bakin itxibida. Gustate, bere dugu gustate ni, zelan joatzen da. Etorkizun honeko pelota iziala. Hone, ja, laurepe. Ja, ni pentsute. Nik honen bizitena, errepikapenetan tantu agertzeko. Bakite. Gora. Ja, bere zuekin ebintzen da behinuz, ez da? Bai. Hemen barixekutan da, dinozute. Bi. Han barrun harrapa du dau, ondo denez. Etxuekik barrun itxi, baina txarto. Da barrun atrapo dau, da bipare eta eze garrizgo barek, eta tanto. Niko hemen biutena da, txaina... Hone, ja, laurepen ni pentsu dut, urrengo 3-4 urtitan hasiko Dania jun, goixen igurena, zegoetan eramanaz mastertuko eta jokatu, eta zote hasiko izan lasterre muturre Bai, honek lau pelotari xedi balekuk. Eki indarra faltako igual pixkat. Gaztena bera? Gaztena bera, eki? Ez. Danak itxako Ez, eki sarrena. Sarrena bera? Bai. Ekik, ez da izan bat urteko eza, baina... Bueno, eno izataz, igule dan alrebez zengot, baina... Denisek 17 eguzela pestot. Bai, Denisek bai. Bereu hortzi dabil, bereu da sartxo igul. Bereu kamazortzi da... Oinatz be Denisen edadeku ez da irizten. Alkarra zebitzen ikustitxoa zentzen, eta espai barren dugu bortxe biliko ez, bat gorra bat bera. Ez da bota ondoekik, baina gorputzera sartuako Denisei eta... Denis Alberdi. Larrina, ez da? Bai, Larrina izango da, bai. Denis Alberdi Larrina. Gaur bauket hori, abizenena. Bai, horre... Salva, sakordunez? Popea zaiz. Gero esperanto ize bazkaldu goten zena, sakorduna. Gero urrebesa zetatzen dago edartu. Bai. Apa, kanpora zuen bat. Boti, Kanpora, itxu izen balau kanpora. Bai. Baina horra delanteruk esan mitzen, ez da, zoze hona horroa digotatzea, baina ez da, zer esatzen. Baina horra... Dudaren honezko sartu bida. Baina horra delanteruk lagundu ditze. Edo errebez, delanteruk holago maten bat ageruk esan mitzen. Zelako erretze atzeratu den.
Jokin da Peru da honek zeintzuk jokatu da, ba? Ze honek jokatu ez da? Muntxe maian. Ez jau. Baina, zeintzuk jokatu da durek? Jokin da Peru, ez. Jokin da Peru pareja ni ze partidutan ikusi. Euskal Herriko Peru onatzen da kontra eukien semifinala. Bai, jokin da Peru, galdu iben. Izelik, ez? Jokin da Peru ezin. Zainaia. Taki Peru zein asko batu, baina semifinala ontsen kontra eukien. Alde baitxe, Elegante. Eki gozo, behizu lautantu indaen nahin, beha? Eion? Behizu? Tak? Bai, ondola eta barruen. Taka, perfecto. Arriesgau barik eta... Daniz, ba. Eki zezita eskolako da? Dano bat. Dana dugu, orduan hemen, Ondarribi, Mutriku, Berritxu, Markina... Eusa darra hori. Bai? Zeta eskola diferentako pelotari pilo bat. Bueno, musiketxo bat, deskantutxo hartzeko dupe. Amendaz barrio de pelotarixek, jokatzeko prest. Eta... ekizakera. Maurek ezazte, gaztena oinatze dala. Beste danak 17 urte. Lauretako gaztena oinatz dala, da bestik kintxako dizela. Uste zarreuek 17. Irure di, kintxakoek? Zeinak ezatzu? Maurek. Jokinak? No, Aitzek, Josebak. Josebak. Opa, ze ikusten da, do? Bai. Opa, Joseba! Opa! Joseba, jokinak ezin jokatu hemen, pareja? Horre, YouTubeen txata epini gozu. YouTubeen txata epini gozule? Ipini hilik, Hone oinatzek arranki itzelatan du, partidu honetan. Uste bate? Zein, oinatzek arranki itzelatan du partidu honetan. Bai. Beti, ensaiutan dabe bai, uste bate hori. Da kutsillo da, Bai. Bai, 16 urte gutxoko lepo darrauka. Lepu da honek, gaur eguneko gazti ez da izaitzen den kamisetik kendu da dana dugu, horre txokolate tabletia. Dinuek eurroko gaztik guraldinek itxiraten daula, igual lo izan da. 30% menos, no, baina, igual... Geupe, esan dakuan erdixek inezkero, ja asko izango zen. Subana, semifinala, Denis Bereuen kontra, 4-5 galduen.
Xubanas. Semifinala Denis Benon kontra. Mucho eki, jo. No, ondo, Ez que, hoxeu gonek. Aia, aurren Lehen bezala. hartzen nahi ondo amaitzen da, Bai, bai. Ez dakit Peruk eta bezuenein hirugarren setin gitxe itxi galdu, semifinal bitxek ez du urte den ordu. Deuen maian, señali, Ja Banak nazako. pareko. Hainbeste partidu ikustu txut, ja. Ez da zuten ikusten da, Uinterregu beti martitzen eta da, horre, frontoen hamen beti bixena, zui eskapetan ez esateko ze paseuan, da gaur bentera honaz. Bentera honaz, ez dakit detaila hondi, baina gaur ez dut ikusi, gaur repesto 6 partidaz nahiko dule. Aion? Bai, bentzut, ja... Zesta gutira zen iku, 6 partido. Opa! Ze pelota sartuan. Bai, hori holding epitautze. Ego, asko tarda, baina gelde gatu eta. Txain, lego zure preguntiai, Betxo eki barrera. Eion, betxo, tak, honbe. Lehenko bardin. Sartu, tak, gozo. Bai, horren nahi tanto batzuk, Bakin labiakola. No. Bere hau da atzetik, ontxe partioa ziurretik matxinen haitxase, bere hau, ondo, oinaz, haitxase honaz da, esazte, bere ez da, baina nervioso haitxe, Zinena, bere hona. Bere hona haitxe, ba. Baitu zuan, edarto behi dobe Denis egoin guen, da tantu, Hori, hori biko, highlightzeke, hengo honek bideo kartuta gero hori? Porra bat edo, ez da, bai, gul sosketatxun bat edo... Jokaldi honen nahi... Jokaldi honen nahi Jose Ramon. Ez da, ba. Betxo, beste bat? Beste bat! Ja, lau bos bat dituz, ta? Eki, you are on fire, Betxi, tapa... Da Eta pentsot, gozo. galdu bat ipesta delain, horre joak eta gotatzen dut. Dios, gogorra gau. Bueno, YouTube ez momentan nahiko jente da segitzen, Bai. Nik hone partiduk bostu zeiren pertsonak ikusiko txua. Azten zier da... Untxe... Bailo nahitzaz egona berroetan, da ez du jakin, zelan dituen da emoten dauzela. Da, esatzete pagin eta zein da, no haineko jentik edo ikusi eta eskola duk, erdo den deporia zetxin, txatxarto. Peletan epini, margino finalak eta... Baina, no haien hongo anotzaz, ez da plantxarra. Baina, edurrea sendo. Zazte... Anaiek idatze du boxini idatze du, amaik etarrexek amabizetan. Onuz datorrela eta edurre dagoela. Zazte bidi da ez da lagone, pape ondo. Esan dago, ia honek altzasunez sarratu bizten autobidea. Ez du ibili da. Han beste pape, oingunez. Dudo, indagela pentsatot, atzeno momentu ikusi hauek, hau
Deniz Bezabalin da Oin txapara. Tapa. Jas. konfiantza hori Egundan, modu. esageria. Egundan ape, ez dit, gomekie. Konfiantza hori botatu, lehena botatxunek eta... Jo, hemen kirole desberdinetako artista datoz, txirrindulari hon bat, eskulpelotari hon bat, futboleko entrenatzaile bai. Txarna geu. Txarna geu. Txarna da, sarrena be bai. Hane gazti, No! ostra, ona deniz. Etxo hemen, zelan botan zabala, danak engaino gaitxu. Highlight asko txugatu diatuz, tanto darra gabizu duzten da. Buf, bai, benetan. Biarro darrego gero. Ez, honek robotaz, ja bideo kein daz. Baina gero, epinin bideo. Hau teknologia punta dut, ez pentsau, bueno... Lenovo, Ducati xan, hori? Patrocinora? Ordenora? Zuzendua. Beste erremate elegante bat. Hau txeuki, Eki... Amarramairu. Bitxu, zapa! Ezakipe, zimatar, sartutzez dira lau basakera sartuako. Eki. Geixa. Uxe... Bai, geixa. Uxe ja tenizek apurra mejoretan daben. Ez badagoin bigarrenez eta begirez, klaro. Sakera sartzen batzu, gaina... Eki mogoko pelotario, Motxo inaz. Gatxa, partidu irabazti, zakik endu barik. No. Monita. Eki korti zein goba. Motxo, pelota txarra. Motxo. Eta... Barruro, kanpora. Kampuen. Eta egun asko ditxik kanpora, Ez, benetan da. Justu gaz beduku baina, Ipar eta Barrure atzera, oin kanpora joako, baina lehen ondo gozau, Eki artisti da. Bai. Eta askotan ikusi, baina... Nik askotan. Gero egitxetxe egun alrebeza, baina normalin ondo jokatzen da. Normalin holan arrezitan daben pelotarixek eta batez honek edaditan, egunen batzutan noten dira, ez dut ez da urtetan. Ez, baina honek edaditan... Baina normalin ondo, Bai. Gain duzan honek edaditan, normala. Aio, bizu. Baina, botaten ikesin gau. Hoi momentun kantxan dago izan lau pelotarixek nahiko hori... esan zut. Honen partidu beti honan txeko. Zau pelotaz botaen. Ez da utzo tonto egeitzen eta sartu asko. Eta... Errebe zeitzela botatu bero, Bolta munitia. Zutu izan gaina, ze guztetaten, hamen partidu. Hamen partiduan? Urdi. Argita. Urdi. Urdin. Atzitu dizela esaut, Atzitu dizela esatuta. Pero me gusta azul. Lehen be urdin esaut? Ez. Bai. Ez, lehen gorri. Bai, gorri. Txominek ez dago batu gorri? Ez, txominek urdin joatu. Ez, txominek urdin joatu. Errebe zeu, beharra bereuek. Laor. Hori da, kusau. Etxarra. Etxo. Bera egitxu, bentzo diru tanto zei ez da? Bera diru tanto zei egitxu? Bai. Irudien teknikarixa segonaz ere, eta eskapo izte gauza batzu baina. Neuna horretako. Ziuza, Koia juego. Beste zake bat. Momento txarrien. Eki txapara. Baina ja, segigarron zazpiarron zakera sartakona. Egin beste igualez, baina... Txapi jodau, bete jodau txapia. Ja. Amairu hamar junde eta... Oingo bezartu dago ala sakera. Hone eki urrestin, eskolako urresti da mutu da, are gustago, sakera sartu da bota eta...
Azkenengo zati, Ondo tau, luze. Ba, kendu inbitzea giri, bestela ne Bai. horrek, Eta baina, harrimetan da gatxapitxo junda. Ja, hor, tapagaini joda zulora. Eta, ikutu ez da? Eskure. gatxa, Ba. eta... Joder, Zabala, estás on fire, Soy, aditua, chaval, ez da Aditua. Antxonito está temblando. Antxon, bulete fitxau bizu, Hane kontu batzuk kontu da. Filtru ipini, Postpartidorako, igual goto. Bueno, oina bigarra ez eta. Orduan dezuke apostu bardina segitzozu. Ba, nik urdin. Da, bitxo, ezagut urdin, da bustantu zigizu. Segulo hain besta zertu goten. Gerru uste. Gaur orduan diruik ez jokatu. Duz bente, Gaur etxa, bizarre biharra jueltau data. Da Andreas be formal. Ni beti formal. Bestelan, hori esan da, afortunado en el juego, desafortunado en amores, al revés, eso esan, no? Etxin neuen beti formal. Aparitxo ere motet igual. Puntu irabazi. Señelen 30 biharra esasun hori, taldopeko, Ez que, alita gozu goten diala. Nire salita salia. Ez alita salia. Txokorra. Txokorra zein da, vegetal pollo, Vegetal pollo txokorra. Kega, nik ez dait, aretan hauke, hola boka jo gara, Bai, Ona. Zazpi pertsona betetako besteko, Bai, zato. Osa, nitzao perfecto, bat. Bai. Bola, txokorra orduan. Bai, ez du jena espaldixenek izan, baina... Ez duzu banioz, txokorra? Ez da jauten, baina... Mendibileko vegetal de pollo. Baina, gaur jotuna. Bai, zela gotuna. Bai. Mendibileko, oindala 30 urte eta oin, gaina bardin ditxena. Nika guxe ez da inundu egiten da. Bestia, hori hamburresi, kaballo. Hori hamburresa ona. Ez gaur honen floriturak inda. Guztetaten, asko baina. Ixo parte hon bitxutegun, tolopena ditxu jopa. Ba. Ixo, txokorra esopu bai. Kargo, txokorra. Gero, tolopei gabizen ditzen patrozinizioa, eta, publizidadiaz, Ba, baina... ez bokadidu, erregalo guztuen. Bueno, ekita oinatz bat eta bat beziroazten. Eta... Bode, partidu da. Pelote aldatu da, ez da? Soinu diferenti du. Honek edeukena, bere edeukena dana da, honek galdu baino neixo dau, bueno... Pelota asko sartu da, ero errebesaz atzeratu erretz. Partido guzti goten ari konzentrate. Nire asko guztate, bere... Gaztitan da atzi, nik holan itxura entzuen hartzen zutena. Gero antzerako mailan da bizpillo bat, Ba, bere edeuk, beste nahi bideuk ez. Bebai zestaz daiz? Bebai zestaz? Txikiz ez egin pelotari xan. Betxoen behekin. Hau da. Hori xe burujo dela pelotik, Makurtzen da? Ostra, enaz konturatu itxe errepikapen nio, guztiot.
Highlights. Ikusi nahi zuia. Ez, tranqui. Eta ez dut, bere hauek aneixapeu, zordun pelotan batzen, edo bizitako bat dauke, pelotan batzen. Bat bai bintzet, da, baina edarra arnatrosti, beran doble da. Eta, zeman dure dugu da. 15. Ondo modu, pelotia hori. Honen doble da. Bai. Rubixen jokatzen dago. Edarra da, animalixa sartu. Haren... Rubixen, da zestaz, bizetan Romanes. Ja. Ze karrizkoa, afari ze karrizkoa la manesek. Hombre, Zalda beru karrizko? holago zemek ez mundu Ez, bezal. ez. Lehenko zarra izaten, ez mundu bezal goi barra. Da bingo txapara. Hantxe, jota ikusiko txapi, bedardar ikusiko bengoen. Jode. Ondo zaitutu zuria, Ja, baina tolopena juten ebili da. Han ba, txapia. Bai, baina. Izango da, teie edo izango da. Zaldi, izan dugu. Tetxue, azaintzeko. Arrautza goxiaz da pinitzu? Ostra, tortilla pintxu, Eta pintxu, bai. Mucho denez. Luze. Oinatzen du. Pasarin da. Asko baina. Eta... Urdinen, lehenengo tantu, hango zetien. Deskafeina izango da. Ostra, saldi da eta. Zaldi ba, ez duzu zepi entzuten ala. Izu? Zuri kalte ingotzu. Trautxo bat, horretako bintu. Txasna, laga, Tranqui, laga epeltzen bestela no Espartzu da jota... Inpernuko, Inpernuko diaurro. Zaldi lehen agotu zan gozue, Sebastian egin. Hori eta Almundia. Betxo? Almundia patatakin be, ona. Han Sebastian- txipiroi ponak gotezin. Txipirinak hortan. Txipiroiek eta... Sebastian esan lur da arain amamane. Bai. Amamane... Tabernie, mitiko. Bai. Eta gutxi da luzarratu, baina... Hane... Gu eskolatik dute jendez, errekreun, tortilla pintxu da hartu eta erosala joza. Hola, hasi zinen mutu den duzu. Hori, ba. Horrek, orko... Sebastianeko pintxuk eta kasuelitatu bai. Ama, gogo... Almundien akordu genik, patatakin da pintxu gala, oizek kasolatxo baten. Betxoen be, atrapatu zengoen. Eta hau tanto izango da? Kanpora. Barruen, tanto, Ondo deniz. No, beruja gau. Bai, hori baina darra da, Zeu gehin de, o... Ez, hau handrekin deku da. Bai, izaten marina, bai. Sebastian eta ero eskolati beste mitiku da, Maritxo nendi, Mari jarri den da, hane ontxe. Euro bateko bokadillo ditzela. Bokadillo ditzela. Mortadeli txorizua ze. Euro biazkutxik, Da, jamo bokadillo ditzela gehiago. gero hori errealetatzen, petonzitu honek... Bai. Bai, peitos de monja esate gontzen, ez da izela. Zakit, No, Mutxoeki, bai. Deniz atento onda. Eta, etxo, bixen tartera Deniz, Ja gustan. Zigeri kostagu, baina... Puto da. Ba. Jo, zoze birru bai, jota, ja, akadukaz. Barru gepetzu da. Mari, janerin. Ba, Markien egun badaz, Horrek, mugarrin be, Mugarrin edo zer. Narokin be bai, narokin. Mugarren gaina bizko horretzen da. Deitu zuta 10 minutu irri irrebin da. Hori olaian inda bai, olaian deitu zuta insegida. Irra. Gora. Eta bere ulelengu gota pesto gora. Bai, aspalditzen ez du balde, bai operotek. Aspaldixen da gero besto fallego. Ez, normalin horrega gitxi. Erregaluk gitxi. Digo, ona da saldia, San Andrea Iurrengo nio dugu karteko. Hori bai. Gure handrak hau Gizon zarren modun gabil, Gure handrak hau zogu ziren, Bai.
Bueno, beran zure garazin, Aitxo zein da, ubilego, Bai, ama. Nik ez da ditu mundu txikixan, edo neuketan familia, danak itxat esparientera. Eustate baterako, oinatze, oinatzen gaitxe, neuga zibili izane klasien. Da, oinatzen tio neure lehenko zua. Ata kontu, Da beralek itxarra da. Da, lehenko zua hori, Karnala, Mucho oinatz. Zure aitxek eta naixa asko eta izango zen igual. Amar. Ama, naixa asko. Aitxo eta amar. Oinatzen tio da, Aitor Ranzola. Aitor Ranzola ez duzu. Ama, bai. Aitor Ranzola da, oinatzen tio. No, Oingune Denis Ebera sartutza. Amaia nahi arroa izan da, normala, gero, hauritxe pio bat egitxu da. Ez que gu lehenko zu bezait, gota sortzio. Hori, pentsu, de bizitzan lehenko nahi dela, frontoien salda beru iraten. Hau gizon zarra nahi etxo. Bakarditzi salda berura, baseuna. Ez da txarra da. Ez da txarra. Nino koina guztu aldatzen, mundu jubilerri. Ez, nio, pues gaur, gaur ez. Estu partidu da bigarren zeta. Ba, hemen honiek, ez da, hirugarren zeta ikusik hona. Bai, hau partidu ez du jungan, orain. Hau partidu ez du junga da. Hanba. Os. Ez duzu, ba. Deseo, se estia apurtu ala. No se pasaba. Apurtu jako. Non apurtaba, aru edo? Sí, se pasaba. Malute, apurtu jako edo? Ekiri. Delantero ya apurtaba. Ekiri ez estia apurtu. Horre baitzen nola mina. Horrego, aditua be. Zer, Antxon? Antxonito. Ainkita zer. Ainkita ondo. Bai, nio ez da Ez da gatxa, Ez da murtxo nio? Puta, Zer bilinoa. Robo. Amen, benetako aditu ontsi etorrera frontora. Jo, kontuz izan duzun, Antxon, ona salperri da, Esan du, YouTube da bat, bardin da, 600 pertsonak ikuste juek. Zeuri puestu kendu ditut kontu ero. Olaia ebeitzet anuntzizu baina, Olaia ebeitzet anuntzizu, Olaia anuntzizu da behitzet, bokaiu bizkor da honak eta nintzu nire karri bat, Gaur ezarrauta? Zeure finala igusta? Baina, bueno, Antxon Antxon... Itakel, bitxik egu, saldi eraten frontoien. Ostras, abizenak inazen artistiaz da... Alberdi, Barrutia. Ostras, Alberdi, Lejardi torretan. Barrutia, ez da biharna? Gero Antxone jogatzen dago hori, hankapin minaz da bilela bezazku, ez dakit, ze Antxon zelan da hanki, Antxon, hanki zelan da, hankapin mindeuk ezule esan da belen da. Topera dagoela dino, osea que... Claro, kontrabizio aurrin dugu da, zizango, ba? Hori bai.
Hostia, eskerrien, joder. eskerra zelan. Biarna ez da. Da, izauzu, hanki ondo dukela, baina zoze duke horre. Pekatua hor. Bai. Hau zen digon kede Ah, bulet. zestiz, Saldatxo hartu, geure hartu ordenadora eta lau mobilek eta frontari fronto. Zatxarra. Kontratatu bullet. Frontari fronto. Wifi xe Dana badaukezue, komenteko. wifi xe badaukezue, bota leike. O frontoi honi, hori eskobian, bai. Falta egin da. Kontekuz. Hone, gor COVID-in dagotu zamu, bardine vulkanologo, biologo, eta ez da izertotan ezin. Pertsona gareña. Ia, ekik, Alengo zestietakoan. Zesta sarra... Sarra, eta guanti egitzi sarra. Bai, sumitze be ilune duketa. A ber, roina... Sumitze zurixese asko aguntaten dago edo erretza apurtzen da edo ez dauke zer ikusirik. Ez, bardin da. Han, betxo. Ekik, tak, zesta barrexaz be, llegarri triunfar. Jo, itxasurik, zesti arlo, miro gaina. Bai. Zesti arlo, mirotela. Ba, ez dakit, no? Zaztio niru partidukaz? Ekin bideokin bakarrik, baukau hori, ekitxaldi bat. Highlightekin, baguzu. Highlighteketanak bera hilik, ez? Bueno. Ez da mono lago txartu dugu ez da zestia. Motze. Loti baju, Bai. Baju, gorpuz dari eman da, ezin... Pentsitote, eki da gehixan bizixeko meniakoela, hori, pa igual guztoro gongo, baina... Ni pentsatote eki berai, eki da gorxei, bizixeko meniakoela. Igure, peloti aportuko zan edo? Takit. Igual haure komoda biliko motelaz. Hau ya semarna, bosgarren partidu ezta? Bai. Hau da, ja, beste bagatzako. Hau partidu estua bilizeten, Sustro izepe bota da, zu lehenengo partidu eta bigarren igul galdu itzeko? Ez du jaz ikusi horrek. Tranquil, matxen, tranquil. Dakarra ikusten hona etxin. Dakarra ikusten. Dakarra ikusten oza? Txatu guztan ala Dakarra. Da. Opo Dakarra. Horre, Carlos Sainz, aurrin, hor bosgarren hau segunda. Atzo giztun, niru leo pintxaso eta atzo atzina, zei bat mintxo. Atzoko ikusi hota, Gaztia bil ondo, Edgar Canet. Hoi urte duguz. Atzo biharren usak gaur pentsu da atzea etxo atuela. Atzoen arruko hartuan kalmaio eskidetan da. Baina, hoi urtaz da oso ondo dio Gaztia. Honei gaur da zen motia jaten bat, hostxa motia motia. Mucho Denis. Eldu inda. Mucho Denis. Baitxo Denis ezelako biparet eleganti, Bai. Bota dugu indartzu gaina, Ipa, jota, betxu, Eki, eldu inda palo jodu baina. Kamara lentan da, oza, hor da, ipinitxe, Geldotute da, Ba, ipinileik geldixa, izenezko, zuri horre gauza gustatu da. Bueno, baina geldixa, komeni bez. Igual. Ba, gero ze, ordu erdi, Hori ba. ari apurtxu bat emoteko, Bullet, eki gaz bokau, ordu erdiko highlight bokau. Gaur tanto bi bat ditxu. Horren bestean tanto inda partidu galtzen badau. Sake askota sartu agota. Sake askota sartu, hotxe saki kendu ditze. Partidu irabazi. Entzun tanto danak inda, utzi ditxe inda, da galdu, zutaren bada. Bai, pare bat, iru bat,
Hori itxu, faio itxu, baina gehixenak egin ditu. Han, odolkiak ordainetan. Bai, Denis Alberdi. ez dut duzuetan pelotik bizitxasun bardinaz, honaz estiaz. Ekiri. Normala da, ez da zarra izenean da. Baina bestiaz, beste brillo bat ikusten duten pelotiei, motitzen. Bueno, egiz euri motelaz da izko batzen. Eki bat dinopa, lehenez eta lehen gondana jogatzen, beste brillo bat azuzta la pelotiek. Baina gero egiz bai aure motelaz da izela jogatzen. Hombre, ez da barri xo horretxik uste datu ez hori ez da. Bai, beste txispa bat azurtan dut. Barron izan da? Nei. Urten horrek eskapagatxo duga. Ondo bedo. Gaunaz. Kentza, ondo matxin. Ba, honen, matxinen... Matxin bere hau. Matxin. Matxin bere hau. Bere hau. Matxin. Pesaue, dani jauzo. Ba. Anai binat. Baina, tanki, zure tipoko amagoz durtaz, Aitxeke esazten, mena aitxeke esazten zain deula, jonderek deitzen zen. Jonderek patrosunen dire, traktore bat emotu zen. Baina, ikusten bozu... Hamen dibiliko, igual. Aitxe sarri tortun da partiduta. Aitxe beti, anda, lehena honaz beraz berbetan. Esazte semi baino durixe dola. Min hartu du? Igual hortxe eskumina sartu da, Zabalin? Ez, orkatu dugu. Igu txarta poioko zan esari da. Helen izi jauzin da. Zabalin hartu da eskumiaz. Ez du posun modu nindau. Orduntxe... Sei tanto utzi gotez. Bai. Boro. Osta, honetxeke, egik pixuten ezileik asko duki ba. Ez. Irurei bakilo, irutamarri betxu. Irutamarri ez dut. Irutamarri ez? Irutamarri ez da pentsau be. Irurei bat egotxo horrek. Horrek bizikletako gorputza darra. Aixe pentsan hona. Bizikletako gorpuzkeri duga. Bizikletako gorpuzkeri duga. Urdan? Bizikletan ibiliko zan ba? Ez dauke ametzen gorpuzkeria? Ez dut izaten ibilidanik, ibiliko litzakela. Bueno, hemen bizikletan adituek dino ez ez, orduan ba, egon. Bera ingotu kaso. Bera inbibetzel kaso, Neiko, azmeta guzesti gaitxik, aziko izikismo egin. Deitxu, ekik beste bat. Osea, tera bateko disko bat erosi biote berane jugadan. Juga, kortako. Gero erkia gaitxu txule tanto asko. Jode, bai. Honek epio bat ditxu, saki ez dugu basartetan da. Gorrixek horretxeitzi da bizeusten, Bai. Zer bestelan bere hau atzin ikustot, oso ondo dominetan. Horrek... Zet bizetan sake pio bat azartuako eta hortxe eusten. Jo, edara, monta. Gustun. Natzen da eskuminaz brillo montutza,
Oinatzen eskumia, zoa, brillo motetzela. Oinaze fuerte da. Honek dana fuerte, honek... Esatu dena, ikustu etxezu kamiseta barik eta dana die, itzesko... Ostra, Denisek erremate politxa. Nahiaki, sorte. Aire. Hora. Aire behor txekio ba. Boikot oldora. Bigarren utza? Ba, asko txuen. Bueno, beratzina, markagailuan. Bueno, será... Hane txarkoan beste aldetik, segurua, Ander Ulibarri ikusten hongo da, partidua. Ander, inbidizia pixkat egongo da, ba? Inbidizia pixkat? Gustora, lazazten nahi txak. Lazte zatoz bueltan. Oin, usabil, oin balozestun dabil. Oin balozestun dabila. Futbol amerikano no, ibilizan? Bai, baina amaitxu zan, futbol amerikano gori. Oin itxuri, hane, edurre eta besti eta... Hor, claro, hor... Horre... Temporak hori txutxue. Osa... Futbol amerikano amaitzen dain, balonzestoko hasi eta... Bixe batera ez da konsisten, profesionetan da bez, Osa, bai konsitzen da, baina... Igual Davizen eban jolazten ba ligi, ez daukela golan importantzia larri bai dugu, baina... Da NFL hori txoko batzen da. Hori da, ba. Ander da, hemen Markilla Xemingo eskolako mutiko bat. Ikesta junda, gara. Trampene parajita. Da... Oin kontuz. Kontuz. Venezuela nahi da benaz, Otra revés. Eta, bai, partiduk eta ikusten nago da, zeharek ez guztau garei, arek bardin baren itxan, Zabaten, goxin junda, ordu bete bera bakarrik ez ez, itxan junda, azkaldu da atzalin beste dut erdi. Afizio, Eta kanpora, Amarna. Amarna, da oin bosta, bi partido. Segun, zeitzen da, baina... Oinatzek defensi itzela dugu, Oinatzek defensi itzela dukela. Defensi hemen zein ez dugu. Eutzi egitza. Eta gaitxa eta sartu. Matxine bebetxu, dana sartzen dago. Bai. Basoko esasuna, astune, alda. Matxinek bera dominen dugu geixa. Oinaz dabile defentsara jogatzen geixa eta... Baina ondo defentsara jogatzen behar. Beste bat, buena. Eki. Honek Euskal Telebista, honek gero hori, Antxone mobitzuz gero honek, Aztelen nien jugadik itxen espada, honek ekin ekipini dizuzela, ja. Ostras, tanto sortan, edarrein, no? Denis edo politxe gehitxo. Hau partido oso politxe doi, Bai. Eta... Hori da, nahita egindakoa, La hostia. Gain bote. Ba. Zer bitau pasa? Ez, boti mote. Ekiri? Ekiri. Zaina ikusi dan. Gero atxapa bota du, baina... Berandu egin motzete horri.
errepikapen nahi da, ez da... Neuk ikusot antijo garigan mendik hasi bai egutza. Azuk antigoari ikusi bozo daurrina, bai. Hala izangoek, eh? Da gaina, ja adituan titulu hartu dut, así que... Zeure uro ipinitzi zu. Segi. Oh. Bueno, mondo horkatiago mien jugako da, espeina garra gotau. Eitxik. Hainbe. Baina, oinbe bizak etsegi zen, sartu jako lehenengo faio bindu, baina... Gero, bizak etsegi sartu. benetan, kontau ingo txu zemate itxun, baina... Ordua, hori gozuzta. Hau zea, ordua. Gero. 20-23 da hori. Pelota zona. Hori sartu dena bere hau. Bai. Hortik heldu atzera. Eta palo. Momento txarrien. Bai. Saltotxu, igual alpurreta alperri onda. Haikak lurrin dugu zela erratze bizitzen peloti sartzia. Baina, handi berraitxe erratza. Hor zau izan nina, Baina- Zaitxik ezagune postu batarina aurrera. Buletek urdin esan dugu, da bitxu. Deuro partidu, antxoren alde. Ba, ni bantxoan alde. Ez da izenan kontradizio, baina antxoan alde. Kosme Uranga. Nio, Ostras. edarra saki. Saki errebotin sartu dago. 14garrena. Hemen dugu, Possible Championship Point. Zeintzu di, Kosme da bailo? Ez, Kosme Uranga, Uranga. antxon bailo. Ba, antxoan alde nik. Kosme Uranga pareja primero zuen, Uranga oso pelota izia, Kosme segun, a ver, zela entortzen dan. Onduen bixen tartera, eta kanto edarra. Oro, parte darra ikusi du, ez du eta Galuzie, Kantu, seta, da doine bai zuten ez da, toldopena ditu ordua. Txokorra orduan. Txogorra, lehenko mokuetaten badabe, itzela bokailu, Ez dute... Mutilak, txokorra bokailu ze duke, zuek horrek jandauko zuen mile bider da. Horre de todo dauke ez da, danetik. Urdo, ez dauke hori, ez dauke ez... Bai, beiko, bai, jota... Txokorra alita batu hartu. Una hori. Ba, horretxe, ba. Ez que lehen hori izatzen. Vale, eskerra zo, hola, hori. Viste, huela zo, justo un poco de txokorra ya. Deitxu, erra, mendibila ditu.
Haupa, barri dobe. Ontxe, neure buruaz bakarrik berbetan nola zela konturatu naz, mikrofonu aktibo barik. Baina, bueno, hemen gaur azkenengo finala, seigarren partidu, Eta teori xan, partidu ikonena. Honek maila handiko lau jokalari daukauz. Alde batetik Kosme eta Uranga. Daukauz Kosme eta Uranga alde batetik. Eta bestetik Antxon eta Bailo. Kosme eta Uranga Zumeixarrak. Antxon Etxebarriko pelotari bikaina. Eta, bueno, danok izan modun, Euskal Telebistan, esatari lanetan ibiltzen dana. Txona berdi. Eta bere bikoti, Ruben Bailo, Naparruko bikingue, Jasu Mutila, honek ekarri dugu hemen. Haue horin diau. Honek esaten Josean Tolosak eta eitxe dela, txainan. Ia, kamari sartuko toixo, nortxa zupetxo. Oipa, hemen kargetan ipinut. Baia. Txaina, segundo bat, Ontxe ikusik hau, ze ekarri daben, gure Jontxuk, bulet. Ontxe ikusik hau, txain, jentia irakutzi bitzago. Bi nortu usteiz, bi horre... Jentia irakutzi bitzago. Karo. Zelako hotzak gamu ba. Dios! Ontxeik. Amen. Bueno, ja, 6 partidu eta gero. Eupe, bizizeteko oso serioble eta... Hemen ikusteko buleteke... Bulet? Bueno, pintxu. Hori. Haren, mea protei montego. A ver. Antxe, toldo peneko txokorra gatuna, Bai, Datorra ez dina txeka, miopa. Datorra ez dina, azte guru enseguida, da? Zierre biharra, amaitxu da. Hemen Euskal Telebistan baino kamara geixa dukozu, Kosme katzera. Bailo. Uranga. Ia, horre Urangak egun hona duken. Urangak egun hona baduke. Partido onak iusienke. Uranga, pelotari hona, elegantita. Postura eta oso polite duk, Kosmeke brillua. Ja, nube, 6. partidu eta ja despistetan hasi zena. Bailo, bera gerreru da, inbez Ameriketan da, txekuta. Sudameriketan? Ameriketan. Sudameriketan, eten dut Sudameriketan. Hombre, hamin dauko hori be. Ez dakit Sudameriketan. Kepa Iturran, Ez dakit Mexiko. Hala. Sakin ez da bile.
Bata pasata du, besti falta eta besti... Ez die, egiz esan ez dira ziren abila, Ez duen akarrea zerbiletek. Zerbiletek, ez duen akarrea. No, pues no, ba. Oiza, inklinesa igureko batzen. Ahí va, guret. Nito, komunina. Bai, bai, oi, espera. Ikusi Bigarren egotia. sartu hau. Da bigarrena gaur arte bintzat, falta. Bigarren Goi jarri. buen, sakia, zertan da. Goi buen, bai, sakia darra. Zendio ba? Niko gozna. Ba, hori palu erratza izan da. Bai? Palo erretzen nuen. Neupe palo erretza izo, sartu baino. Baina pesto komenta gotela. Behin Bermeon ikusian partidua. Kosme... Zin izan? Kosme... Ez. Ormaetxea bailo, Kosme Salegi. Zero partidazu. Buah! Iroesko gabonetan. Hori, pelotari ona. Irregularra izaten da. Zeupe, hola, regulariei faltako igual, baina pelotari mun ona. Egunen aukenin ondo jatu da horre irazto. Antxona adiez, regular, antxona ez dut ingo, desastre hondik ez dut ingo. Antxone beranetan totxu bengo txubeti, taka. Ba. Ba partidu, Bermeo nolantxek, ez da ize aprobetxeko da. Eso es, wifi gitxe euken da, aurrera altzen bakarri da, kamara bataz. Botata, holantxek, ontsa ikusten zau esan modun. Holantxek partidu dana ikusi genuen da komentau. Horre YouTubeen daukezu horre bastarre ematen. Ez dait, oinena sakortan izena. Baina, bai, oso partidu politxe izan. Bermeon gozeta eskolan, ormantxa. Bermeon gozeta eskolan, ormantxa biharrona biletzen. Bai, da benaitxe. Bai. Da Mikel. Mikel Iruzketak ordu gehiago sartzen da bane. Da gero beste Mbappe bai. Barkatu, eskapetan hori akortaren azenan izena, baina... Karambola junda hori. Momentuz asuntu goz da, Ja, ega. Iruroken izedaz edo? Bueno, ba, honek pintxuek, ba, irurokeko, ja danak aizetan azitxe, iruroken be pintxu edarra janaku gau. Zor, eukitzen dena erostaz. Zortzi bat egon da gaio, honak hartzen mote bat emateke kendu guztez da hori. Bigatza zuen. Ez bokai, ez alitaik, ez... Ja, dana maitxute? Gaur errepentu dana erdi jai hartu duzula. Kalin ez da guztien inoz. Normala mun. Ze, errei zer ekarri dabe, Du ez du etxin errei gozpatzen. Horan, ba, ikutu indaue urangak. Olentzero. Erreitan da sekulo ez du kostumreik.
Nire emak dendan biharraz da bat da bestie, ba. Bueno. Ahora laurek amarkitxe dut dina mentxo. Biserbe. Atain be, nik uste honik heldu nazenetik handa. Atain hor da ondioik? Baitxo zelako txapa gaine baitxeku, Indartzu, peloti, ikusi, Gogorra modute peloti honek. Bai. Baina izan, oin arte, eki por goleada de irazten, Gatu egiten bai. Konteuzua lasiman ditun? Ez. Gero deskantzuen set bitxartin edo betxu batia. Baina amabos bat bai, Amabos bat neurra hoitzutenak, Tranquilamente. Urrik ikustia, seguru. Ai, Invento larra egin barik, ordaiz, txerri, tantu gaurrera, bosta hamar. bai, da ezer ez da baina, Invento barik. Dipento eta hori estrategizia, hoize, ala, buena eta kontraritzuk faieta hoitzen. Bailo batzen daukezu nire, Bailo, pelota asko sartzen dau, kantxi asko kurritzen dau. Bailo batzen daukezu nire, buena inde askotan nahiko da. Bai, Hombre, buleta ondixan kontra espa jokatzen mintzat. hori gaini, Hori Etxainzozek egon izte. Bai, San Pedro nabarkak ikusi zena, Barte, Barte San Pedro nabarkak ikusi zena, hola. Pentsonan, hola konteko, ja. Zetan egisa. Gabatx txarrak, bufa. Biharna. Ondo bai deu. Bai, piteu, hori biharna. Bai deu, da bigarren sartu. Gente txua dile, gripiaz da, borra birusuma bai larzen. Bueno, momentuz ikusi hemen, kortada bi. Antxon be, hori, geixa rematetako izen da. Oine, Ba, baina hemen partidunean, ez da bentan ez izango nik. Gaur esango bane, txapelan bilen, oie, invento handik egin barik, da, Bai, bestien fallo iten, gaina partidu hasi hemen ikusi guanen. Gorrize fallo gehi zeitzen abizela hori, orduan arrezo barik egidu gau da. Baina, bueno, hori rekursu gau, gero ikusi falta ikitela. Baina baki, guak eta gotaten da, tantu gamaitzen, hasi que... No, Ya, gehiago, leo bat kortado, bai. hiru. Ja. Estoan, ez da usartu, Jas. Botan da, velozidadean, Jo, bai, benetan, Kosme, bezuerte txarra egiban, hane eukeri motzen igun interren, ez dutzen urten, ez. Horretan, importantitza, gatxe izan da horra aukera eukitxi, Aukeri eukitxi gatxe, eta aukeri eukezu nire nervixo kontroletia, Claro, jente askoa, antzerako jokuaz. Claro. Vamos, aukeri da faietan mazu da, gero beste bat egin mon, garek egon ditzen badu, baina, eta aurre hartutzu. Egun antxonek ez izartu. Se estan hoize da. Fronto baten bikote baten kontra zeube bikote bardina, igual erretz iroazi, da ero urrengo jun, da errez galdu. Bardinen kontra da, Zauzu, ze paseo da, bardine gata, baina... Gero gaur egun ez dagoela, diferentzia hundik. Ze pito dugu? Buelta, trabaitze. Trabaitze. Urangak bailoi da.
bai lokatu inda. Jo, Antxone goinguen, Tak, goxo. Zon, Antxone remate da munduak. Bai, Hemen laga daue, goxo. baina haue, Gaina haue kostauaz barrun lagaten hori asko itzen dugu. Ekipo lau behitxu lehen 15. Bai, Antxone gaina, berretxuko eskolan ebitxe, bizi guztitxe berretxu oso ondo eta bizu, tanto amaitzeko. Ja, Ja, claro, hain hori egonezko, hemen markinen ja huelkupea bastante geisha ikustetxu. claro, 7 metro geisha di. Hori da, 7 metro geisha dukezuz. da berritxume oso ondo, hori barrurea oso ondo itzen dugu. Da, bipaetak eta bai, da hori. Horota ditzu da, Antxon. Ondauk amaitzeko, erdi botau. Erdire urtutze. Pasau inda, Antxon. Barrure, ditzu zago ondo botatzen. Antxon. Bera ez da ikusiko, baina... Zelako ondo bota den, Laga dau, engaina du, baina total, Bai, guran gabe atzeko puntan ondo bota du luze barrure. Bai, da... Zazpitxe erretxiko bota du, Bai, ondo bota du. Zazpitxe erretxiko bota du. Bizkor besti denpora egemonez. Hori behi gulolako espetakularrez, baina ikusi un tanto serenetaiku bai, Pasau da. Eta bengun uranga beste akatz bat. 8 eta 13. Ega. Antxonek horre txapelatan bau, datorren astinete kontra di hori miko, txapela burun dukela. Itzela izango zen. Dago neuskitze, hemen nator, markinako gaben zagon zariko txapelarekin. Zalde... Horrek ez da itengo da mea, zuk ingo zenka. Tranquila. Tranquila. Atako ez duk, Danele irabazitxe. Gaitxo botado? Ostras! Nahi eta botatakoa? Nipetu baiet. Pronto ingo dago? Amendik ez da ikusiko, baina pikai beti nahi txo botatago. ¿Has estado queriendo? Ez dago etzun. Amalote sortze. Bai, hau lehenengo zetakuak Ahi izan, itxura da eduke. Finala da eurentzat, holan zeitzen badentzat, gorrizek asko aldatu duko. Nire biharrez eta irabazi. Txapelatxa egin. Jakosbek, zengo bai. Zelako bipare derretzain da. Ba, ikusi antxoan zelan barruri indamen pausu eta... Bape barrizko barik. Bai, eta gube, beste gorde dago. Highlightsek baukuz,
Les gustatu nire, aportazion, jo, Jonik. Bai, zuki dira dugu Bi ez. partido acertau. Ia, emon, pasa. Ia, onak eta karra gutxuak nik. Ez, ja, dugu izen danak onak ezin dizen. Da dana petxarrak izeti ez tarretza. Pero, baten bate, por estadística. No. Mucho Antxon. Antxon, atzera. Sartu hori. Antxonek bai, sartu Kosme. Aire hori uranga. Kanpora hori, ez, barrure? Ba, heldu da, baina. Amaleute amar. Marta amalau. Bulet, kaskuen kolorien horrezta zelako normatibai ez da? O zapatilean bakio ez dagoela. Zurek ikusitxe gero, baina... Tengo mucho flow. Oinai martxan dago zare zapatileak? Joi, bez. Erretiro bat, aretxa, ondo biztia. Ba, igule horrek emotzu da txispili, azkenengo partiduetan, Partidu gutxua tira bazen da. Txuzpili. Venga, jupa. Geltzen da. Kosme bizkorra da. Pasautze? Ba, eta Rubenek ez izartu. Txiri hor datoz, Amalau, ja. Ia, harine boka goten. Kosme ja lau pasa dukaz, Bai. Ega, Kosme, oin pelota gaitza sartzen da, hiler bestie, oin ba, Kosme. Asi eran, ez da, asi. Holan segitzen bau, bigarren setien, oin ja gatxik ustot, buelta motia. Baina, holan segitzen bau, bigarren setien, ba, estutxua bai izango bintzat. Baina, betxu, bosgarren pasa, ja. Bosgarren pasa, txo. Zet bat, urrengo Bai, zetin. eta lehenengo setin ja bost pasa, malo. Malo. Dantxonek gaur haurin hartzen botzu baki zeuken. Bai, anaitxe, zein bigarren setin be, patzaik, Betxo, ezauna. hirugarrenako oso dize. Antxore beho izeuke. Eskure motezu honek tiktak itxen dago. Da lehenengo zeta, lehenengo zeta poltzikora, urdinentzat. Eta oingun eukero mio partidua. Nik be Antxon dezaut, Caballo ganador. Ia, oine musika pixkat ibinik hau, eta ja, azkenengo partiduen ga, eta, ja, ze basean. Egune batzengo partiduko, atzenengo zeta. Igual izelik, Jaketzan dago.
Bueno, ikusen zulok, hemen dugu barrido, lau pelotarixek kantxan. Eta... ja, azkenengo partidiko azkenengo zeta izeleik, Edo asko gota, bueno, hirugarren zetera jongo ginen. Ja, arratzalde luze baten ondoren, azkenengo txampan ga, gaurko jaialdizan azkenengo txampan. Kosme sakera, Antxon sartu, eta behitxu zelao tanto edarra. Bulet, lehen komentetan ego harinen. Bai, soña ya pasei barik. Bost, hori da. Da, deskonfiantzi bai, sakien, hainbeste pasa, falta eta du. Zeina deskonfiantzi bai. Eta Antxonei horrein entregetan mozoso. Claro, Antxone egingote Argatun. sartza jun aldabentanetan da arriesgau jo sartzeko, apur bat arriesgau, ondio nervioso ditzeko. Bai, hori da. Zestaz bai, saki espazu kentzen, eta partidu gira batu. Rebote gatxa egun dugu Antxonak. Kosme duke eskunia. Jo. Eta Rubenek ezin sartu. Kantuek horri, bana. Bate gailuen. Eta... Hori, zaurrera. Ordume bixer biharra, Bulet? Gabon da, biharra jota. Bai. Estresio handi barik edo... Bai, hostias. Opera. Opera. Claro, mantenimiento nabil, ni Bai. Ni para eukigunin, biharre pio bat. Eta bizarroa, ikutu zendan agoen martxan epini, bizarro izango da. Zatu, txeke, gomek jaztelena martzen egutxo zai. Zelo peloti sartu da nahin bebailo. Bai, eta garbi gaina, eta Bai? parai barita. Aspaldi ez dut ikusi, Isra ez dut ikusi jokatzen. Bailon lagunek, kabani jasko nungu da, bera? Bulet? Isra nungu da, kabani jasko da nahi Israel bai. Kabani jaz? Oingo Antxonek entrega dutze. Eta oingun bai, oingun Kosmek. Tanto elegantin dau. Guziz engainatu Antxon barru guztun da. Eta tantu, horri. Luze, falta, esan duguna. Oine hortxeuk, ja, ikusten dan. Asko etxik gaina. Asko etxik. Bueno, hemen Antxon sakera. Antxon bakarri pasa bateaz da. Aldi erra.
Antxonek ezin sartu. Nahi, hau ingun, sakiaz. Bai. Ze hortxe duk ardure. Aldi hortxe da, Antxo makarrik luze bat az da. Oine falta danak. Asake ona, ez? De hecho, hori duke. Garrantzixe. Bai. Antxonek txak atrapau, aseri, barruen itxi. Eta tanto. Epailie behiak kantzatu ongo egun, harata ona. Malute gustora baten da, partidu ikusita. Malute gustita, gola, partidu ikusita, eta joetza hona gaina. Bai. Gorre akatzen batein dago, Bueno, hori ba. Bueno, normala, opa, goiko mangora. Kosme, ez dugu beran egune hor. Kosme, ez dugu beran egune. Ez. Pasa, falta, gora, sakik eskure. Baina, egoten dio holako ba, Mira, Uranga. Gora dago izan gatu da pelote? Santiago, unjo bai, azarrat. Lehen be, bazan pelota batzuk. Izan 10 bat edo, oiko sarien. Antxon Alberdi izakera. Musiki kentzeko. Musiki kentzeko. Oen be musikiak na. Aparkatu. Zia zaizu gain? Erkeak jatzizte. Zein ergea? Zer oso zizu, beste komentarista ofiziala. Ibai, gaur uste torri? Por si acaso, esan etorreko, bizar honek Ibai, socio, epa! Oin be... potente baitxeku, Bai. Ibai, hemen guztu hartu izango zinen ba? Bai, petu. Hemen, 6 ordune... Jugadan apentzo korta egituzela. Zer kortau? Jugadan apentzatu egituzen tantoanak korta egiten zela. Bueno, bi paretxoa behia korta. Bai, Osa, eskumi indartzuk ekosmek, Mozez. Hailo. Eta txula botado peloti, Tantu, gorri. Bulet, hau ez du, Ia honek irugarren zeta jomion. Kontu zon dino, atzen gorrexek apurrate lehen amaira erutz modun hasten badita hori gerri mugotzia. Lehen amaira erutz modun, baina batez kosme hasi bideu regularra hori zuten. Bueno, Baskarixe eukibozu, parkatu deza, Santxonek oin pelota erretza utzein dau. Zeine markagailuan. Bueno, erretza, pelota erretza, Bulet? Bai. Erretzi bada.
Bueno, ja hemen mailan egiz izan dana, Iruten velozia ez bakarrik, bof. Hemen kanpotik igulezga konturatzen, hori pelotei berrota mar kilometro orduko da igul. Kotxe bat alboti pasako, ni berrota marreine bentsantzako, boa. bai. Pentsau hor barrun peloti alboti pasetatzen, se sentitzen dan, Atzen nine, oitzute, basa. Bai, baina ez baina dinotzuan hemen kanpotik begira. Kanpotik begira, bai, ikustezu peloti bizkor doela. Ez hau ostra, 200 gora doi, hori. Norberan belarri ondun pasera, nire, xup, Bai, arpei ondotik eta pasen nahin da. Atzo Gerningen izizi arpeixen jozen da. Eta kanpora. Naitxe bota du bi pareta itxuraz, baina ez da izen aukera egokixena, kanpora. Atzo Gerniken zeuk izan partion bat, edo ensaio? Ez, ensaio. Zeintzuk izan duen ba? Jakin balik entzet? Barandik aratz goizerria, neu. Deurinen zaitan. Partio horretik. Barandik aratz. Egin zena, partitu batzuk eta hori, eta horrek atzera haitzezu nine salto eta han bipareta, bota gotze? Txartu botatze baina. Hostias! Horrek atzera botatzen zuena eta Boa, txabal, zerun dau? Bai. Beste korra bat. Motxo antxon. Ostra, honetan du asko balixo, Erdi lortitza. Hor goitxu. Peloti bajatu, baina heldu Kosme. Gozo laga. Heldu antxon. Aire. Uranga. Boti motze ba, baina, zer ikusi malute. Danok engainago ditxule pentsot antxonak, Bulet, hori ingo dela pentsoso? Ez, izan ez. Bai, indoan Kosmek, deja die. Edarra antxon, Oso ona. Egiz izan, kantu urdinetate berezia beste, boti motze urangai. Bai, hori antigo gara ikusile, ordena ditzela. Baina parin daula eta. Baina, malutek ez dugu kulpa egatzen gana aurretik ez da errotza amenatzeko botik eta ikustiak. Ditu, atzo Gerniken, 3 juez da repetizionetan da ikusi berri zeben botiek. Gaur ez dutela ikusiko pestan, atzoko, 6 partibaz nahi dut. Bai, ni pentsu nahi gure dela. Aiko ikusi da. Nire Egon, pele-peletan, Nire guztiaz lau bat, ja nahi da. Kutxo Ruben. Zelo pelote sartu zion Rubenek, Ba. Bai, Rubenek beti pelota asko sartzen dugu, Akatxak eta... Fizikamente beti izan da zezen bat. Ba, hortxe ez. Zortzitxo zazpi urdinek aurretik. Txantxon. Kotze bajatu dain. Kutxo! Edo garra una, Ega, Ruben. Ez, aire. Ez, ba, aire, poizu bat aurre etorritxe. Dukie baztiz ez da? Bai.
Teipe, soltabiako teipe. Bailoi, teipe soltabiako horrek ustakon... Solte ikustizu. Solte ikustizu. Bai, albo baten euki dugu, altzote euki dugu. Bueno, beratzi esazpi, urdinik aurretik. Gauko amarra, ja. Antxon fresko ikustu egon dio. Antxon fresko ikustu egon dio. Bai. Horrezte honek handirik. Ruben ez da kantzetan. Ruben ez da la kantzetan. Pues Ruben... Uragan ez dut ikusi asko. Uragan partiduk igule egitxen jokatzen ikusi dena bera da. Kosme sarritzen, bailo asko. Danelege... Bi kinela irabazitzu. Aur? Iru, bai. Hor, jode. Danel, ez da son fire, Akabo, baina, gero ezpo ikusten. Danel Mandiola, Danian, eta zelan jondi bestiek. Zeintu bestik? Markinarak? Bai. Zelaia, txarto. Bai. Zelaiak 8 kinela irabazitxe. Egun da iru taleutik. 3 kinela irabazitxe Danelek. Javierrek 18. Ataineko 50, eta Daneleko 22. Atain behia laster ikusiko, ezta? Masterretan da gran eslapetan. Bai. Ba... Haren rebesa ikusteko da? Bai. Bai, agarra nortze protazioa. Bai, Gerniken jokatuan, Liga Naziones da hori. Gerniken Liga Naziones da jokatuan. Oso ondo, atzera botaten da, arekatzen duen errebesaz, errastasune dugu atzera botateko. Zakit, no sé, hasiko izene pintxan. Claro, Daniatik etorriko hau... Horrek, eratoz, otzailan ez. Horatoz, Otzailan amaira, ez da? Ez, hasieran. Ez, amaira. Otzaila. Bai. Da hor gero Bizkain Cup eta honek egon goi. Hori Danian jogatzen da, ez da? Bai, baina gero konfundidu, Iron Cup. Zatajuna. Rubenek izertu, Iron Cup, gero hor martxo bueltan, ez da? Izaten da Iron Cup? Iron Cup, Bilboko, Bai. Ez, martxun izaten da Women. Gero, astrean du buelta izaten da hori Iron Cup. Supongo hortxe, igual, supongo zielen eukeria. Eta Kosmek ez izartu. Zelaia, iotea jokatzen. Ez da dukia iona, baina bueno. Pronto kanbizu eta hori, eta hemen dikusanin bezakiaz da notzen ikusten konfiantza askoaz. Zein bera? Bai, eta ez da izinaz bertan horitzen da, ez dene pasa askoa bilatetan. Eta igual kineretan, claro, pasa askoa eta zakiaz da, delanteru baten kasuna, zakiaz pasa izan konfiantziaz da pasaketatetan, ezen kinera irabazi. Zein pasa falta, kaixo bat bueltan. Mon bai, Kosmek. Zeuki, denpora asko, 3 hile bakarrik. Ondo hasti importantie, baina, bueno, txarto hastxe, tranquila hartu eta, torko, momento hobik. Egote hona, esan gotze, ez. Mon behien.
Bote correora. Mucho. Mucho Cosme. Oso bitu. Ba. Da, Da pelota erratza duzen. amaikan hauen. Kontu zo nio. Ze hirugarren zentin oso pasolik. Hirugarren zentin. Cuida gero. Markineko Andrade esan dana. Cuida gero, Ongi gabana. Buelti etorrelik. Cuida. Venga, Antxon hor da zain. Basta. Ez? Bona. Mentxo bajatuko zane pelotia. Zase pelota eta da. Bizton patatia da, Antxon. Ba. Zorra pelota zan. Bueno, bai, sartzeko mugu izen da. Bai. Sartzeko mugu izen da. Bai, da bera sartu duan, bai loi, Bote korrido. Bai, bote hostia gatu gau, zabaltzen junda. Da, erdi holan hartu ikuan, palo. Jauntxe, Kosme gezakia zontxua, egin dugu. Bidamun. Txapa. Ai, Antxon. Hortxe gonda, edo kale edo bale da, bitxo. Horri, bi segixen ezin egin debili, lehen osetin, da. Ze bulet, mobil aldatzeko asmo dukezu edo? Ba, berez ez. Gabona eta gogorra izen dit ez da, mobil barra xertu dugun. Azten baga, hemen komentarista eta ditzen bai igual, horren dirukin da, atakote. Bai, Euskal Herriko zesta eskola eta eskupelota eta nahi zabaltzitegu, ez da, invitazio nire? Ba, invitazio nire. Manta elektrikotxu bat. Bai, negun bai, manta elektrikotxu. Altzun dongo zan, manta elektrikotxu. Bokaio. Bai. Da, negun salda berua. Guztu hartutzezu, Bai. Hori, baki zine irimen eskerrak. Horitza, zebina... Tasa bi, ekarritxu, tasa bi, zuaz pentsaute, torri da. Handi horre, barizu eta neu, garritzu santiri, horre saldie, tak, han lagako, eta barra gutena zebi, santiri, saldi. Ezan, oizoratu da. Doitxo Antxonek, zelako, tanto eleganti indaren ointxe be. Honek Kosme kankabizkorra dukez, da, ezin, jo. Bueno, hau pelpilejak. 12 eta 13, urduinek atzetik da joan nioik. Baina hemen egon nioik, ez da, dana esan da. Goxo Antxone barruen, uranga. Ya, 6. 6 de milagro. Ino pentsaten esan legotak, gozo Antxonek. Eta haue, hori begorreta gatu da. Tanto danen hori inbikau, highlights hori, bideoa. Hori, dut galdu gana. Hamedaz, hogeta marro bate bideo gongo dira. Hogeta mar geixa. Hau tantu bai, importanti. Da, ez da txarra. Nio! Sartu indago hori, Ero bota be, paseu bintzat. Ba, da hori. Hau hori pelotia. 14, 13. Eta, gorrisek, hirugarren zeta bultzatzeko, tanto batera. Txalo.
Entutze, ez? Eta tanto edarra ben Antxonek. Ja, Kosmek euko du, lehenengo setinarek hainbeste Bai. pasa bai. itxian. Hortitxek etorri Antxonek Bi irusakik eta sartutez? tanto pil... Atzeneko bi irusakik sartu dago, eta? Ba, egizatik nire oso, bi bai bintzet, bi... Ba, atzeneko bile seguru. Baina bai, horrek bost pasa itxunetik pilo bat. Sartutzez hortxe goleik egul hori, Ia, urdinek tanto egin txapela eurentzat, eta bestelan hirugarren zetera jongo di, gorrexek egin ezkero. Atzera, Kosme. Kosme, gorputzu eta harime. Hori gatxa. Mutxo uranga. Hor pasau, mitze. Antxone pelota gatxa sartu. Ia, ondo. Ia, Ruben. Aire. Buah, zelo peloti sartuan Kosmek. Oine rebotia, ia, Antxone zeitxezkun. Topau, Kosme. Ota. Eta Kosme. Zelago bipareta. Gatzen nime, hirugarren zeta horiz. Eta hirugarren zetera. Hemen azkenean partidu zelan ziren ikusitxe moteban sosilu izango zola partidu, baina behitxo zelo tanto pilu itxuan azkenean. Bueno, da oine suposatzen dute hirugarren zeta maitxutekun segixen izango hori, ezta, sari banaketia. Bai, horra egun bina. Bai, zeusa, horbe zeusa hori. Bai, itxuri presidenti goitzazte. Bai, jau indio. Purri gazurre okaka jaukat. Hemen egur putan garritxe. Eskatu bihaune da, hori? Streamerren zilak. Honek, baketak, honek errekaro edo zan. Hemen propaganda larre ditzen gara, du? Gabiz tiritu gotate, no? Bueno, hemen lau pelotari sekurduri ikusten di, alkarran nahi maduxeaz. Ze, klaro, hemen da, bostanture da txapela. Emote ban urdinek erretzira zibibela, baina bigarren zetin bajatu inda euren joku pixkatxu bet. Bueno, eurena bajatu baino, egulek gorrixen nahi gonda ez da. Urangabe asentago ikusi hau, eta Kosme sakin hobeto, neitxe bost pasauki. Hori Kosme, zelo peloti sartu dugu bailo goen beha. Uy. Bat eta bapez, urdinek aurretik. Antxon sakera. Txarra pelotazua. Mucho gora. Eta gora. Ez da lagun asko ditxi, baina ondo botatze. Ia hoen Kosme sakiaz.
Pum. Ez, untxe problemaz. Eh? Eta pasa barik eta... Ah. Arazoak! Bueno, bigarren zeta bolan jogatu da, Bai, da zuma saketa sartuko. Bosta ez dugu margenik. Gero hori jundiko da. Ja. Bueno, benitza lehenengoa. Aire uranga. Errebeza, baina, errebeza. Ondo pinitxe pelotia, Ostra, Antxon. Sartu duki izan Antxonitok, horiak. Ai. Pena. Vale. Kenengot. Mucho. ¡Ay! Ai, suerte txarra ukido bentxonek eskerron ikututze, eta gero suerte txarra hauek Kosmek. Sartu ezin. Ufa, haue, akatz haue, garesti, ordaindu leike. Bine markagailuen. Kosmeta uranga bi, Antxon eta Bailo bi. Ia, amen. Antxon sakera. Eta Kosmek txapara, baina argite garbi, urdinek aurratu dioin. Errepikapeni ez ondo ikusi, Eta hiru. baina, bite hiru. Antxone beste sake bateko dau. Zeno, finala, ez du, Bestik heldu hirugarren zeta? Ez di heldu asko hirugarren zeta, ez da, finalak? Dugu ikusi Lehenengo hirugarren zeta heldu da. Aire. Biga... Neskena ez topestan helduan eke... Nire, hemen kontan edola, hirutan bizet ez di heldu. Neskena ez da heldu hirugarrena, ez da? Ez. Hostias. Hau xe lehenengo zagun egorik. Ni kontan edola. Gero, kaetien abez, juvenilen abez, hauxe. Hortxe, amaitxu dio Kosmek. Ufa, Irune markagailuen. Eta Urangai peloti jauzi. Ufa, momento txarrien. Bai. Momento txarrien. Txapela hortxe goleik, Ani launa itxen diot. Launa. Musinea. Launa, bakizu, ja beste bat haitxu ardaue duzela. Bai. Bodegas, launa. Lehene Gaztelu Urrutia ardaue Durango aldeko. Launa, bodegas, launa. Da hona dala hori ardaua. Ona. Hemen katzi gozan nire zan etorri baina, ez da? Ez. Rila. Ufa. Eze bez, betxo. Hainki katitxu, dago ba. Azkenengo finala, bostetala, Bantxak eta Bailo girazia be. Eta... Amaitxu dira. Oinez, ari Oinez, azibiko da, ez da? Hala, entrega premio zan nahi. Hori behin bizu, venga ba. Hori behin bihot. Bueno, hola. Hala. Gau ondo nahi. Herria.
Bueno, oine sari banaketie izango da laster. Ia sari banaketie, bueno. Sari banaketie be emotien eginke. Eta lehenduko bueno, kamera bat berta deruten eta badanok ikusi dizuen, podium urratik. Datos. Ya hasta ontxe ja bertara joango kamariagaz eta ia ez dugun galtzen hori, mikroan konexio hori. Zer? Ez, ne jugun ez berta. Bueno, oine momentu baten baltzez ikusiko zue, eta laster sari banaketi ikusteko aukeri izango dugu. Zain apurtxo bat, epa. Txia. Apa. Hemen, ziar argoitea da. Txe, nebiai emun bitzezu zarixe? Ez? Bai. Hemen ikustazu emon Markina Ximengo pilotaren unibertsitatean, frontoi eleganti, kanpotik ikusitxo, barrutik ikusi, alde darra duke. Bueno, ontxe sari banaketiaz hasiko gara. Arazo tekniko bada. Bueno, lehenengo partiduko azpi txapeldunekin hasiko ga. Eta hemen datoz. Ametz Iturraran eta Luken. Gaur ez da beukeuren egune eta, bueno, beti bezin da irabazi.
Hemen daukezu ez, Jon Zabala Bule, eta Metzi Turraran, Luken eta Mikel Koro Barrutia. Eta txapeldunek, Urzi Otadi eta Agirre. Hemen daukauz, sari xelengo mogun, Jon Zabala eta Mikel Koro Barrutiak emongotzez. Txapela hundixe buruen. Ui. Bueno, ez da zer pasedan, txapela ez da apurtzen. Hemen datoz bigarren partiduko azpi txapeldunak. Erika Mugartegi eta Eneritz. Gaima saria, hor ikustu batzen gaima zen txartela be. Txartela. Bueno, zorixonak eure be, partidu nahi da beta. Eta hemen datoz. Lejardi aiztak. Lur eta Arai. Lur ontxe azkenengo partiduetan ja goiko maila ailegaute. Barixekune finala dauke Berritxuko masterrien, Eramanen masterrien, finala heldu da, eta zein kontra, beren aiztien kontra, Arain kontra. Araik, danok ezautzen dugu zema txapel, zema titulu daukezan, bat gehiago etxerako. Lehen alkarra ziroazitxe da, Donostiko txapelkot irabazi kontzikot. Hemen datoz hirugarren partiduko azpi txapeldunak. Areaga, Martina Xemindarra eta Agirre. Eta, Bulet eta Elkorok emogotze sarixe. Gaur partidu honenak urten ez arren, lagunen animo ekor daukez. Zorixonak eure ide. Gatoz gaurko hirugarren partiduko txapeldunek. Ametz Arano Argoite hirugarrena eta Hori Robles. Hori oindela astebi edo Bizkaiko buruz-buruko txapela irabazitxe da. Oin beste txapel bat. Zorixonak hori be. Hemen datoz laugarren finaleko azpi txapeldunek. Txomin eta Etiza. Partido darren gabe, baina ezin izan da txapelik eta. Eta hemen txapeldun kategoria honetan. Orkatzuri bezalgo eta Txaparro.
Hemen, irabazi batek egiten du, baina final handi behar egeti ebe, bidien partido gogorra jokatu behar izaten ditue, eta, bueno, azkenien finalin egoti be, askotan erregalu ederra da. Zorixonak eure be. Oinamen, bosgarren partiduen, azpi txapeldunek eki eta banatz. Gaurkuen eki izango zen tanto sorta undixena indabena. Hor dago, ja, highlightsek etatu itxun. Eta ekin amabost tantotik gora bintzet, ikusteko aukeri aukiko zue. Eta engatzeko partidu hona indau, baina, bueno, beti bezin da irabazi, zorixonak. Txapeldunek, kategoria honetan, Denis eta bere hau. Gaur bere hauk partidue berak dominio dugu batzeko kuadruetatik. Eta partidu hasi aurretik bera nahi txau urduri egon da, ja arnazi hartzeko moduen da, ze kotxien dugu txapela eurekin. Eta hemen partidu nausixen partiduen azpi txapeldunek, Kosme eta Uranga. Partidu oso nahi dabe, akatsu batzuk inbe bai, baina pena izen da Kosme lehenengo zetien ja bost pasakin plantau da, eta Antxoneko isa aprobetxau izaz, partidu da txapela, eurek egin behar izan dabe. Hemen Kosme eta Uranga, zorixonak. Eta amaitzeko, txapelduen nauzisek. Antxon Alberde, Euskal Telebistan komestari ikusiko Xaberri Euskitza ez askotan. Eta Naparruko bikingu, Ruben Bailo. Peloti sartu itzen da bena. Txapelun handize. Eta oinze dana batera etako dabe, edo oine dinue dana batera etako dabela. Hemen otzara edarrabe sosketak etzeko da. Ia, zelan enbida, behitxu zelako otzari, hemen da, gaztaiek, ardauek, bueno, zer dau? Zer dau? Irumile zazpireun dagoeta bat, iru zazpi bi bat. Irumile zazpireun dagoeta bat, iru zazpi bi bat. Irumile bostehun da berrotamasei, iru bost sei, hau zea ordezkue, hori da ordezkue. Ze, barrido ez baina. Ze, bueno, esan bihaune da, berritxuko txapelketan eureitoko jakuen otzarie. Berritxuko txapelketan eureitoko, bai, bere, Andria itoko jakuen. Hemen dator, betxo txaparro no zaba gaina. Berritxuko txapelketan be bai, hemen be bai. Bai, zorixonak, berritxuko txapelketan be pareja bardina tokabakon, eta bueno, mesitxe.
Honez osketak azkenez ez da eskolei lagundu itxotze, eta honek, bai, bueno, oina hemen, dana batera atako da argazki bat. Txaina, ia. Bai, bai. Eta bueno, honegaz, amairi moten otzau gaurko ekitaldi xai, ez dakit, bueno, honen bestez amairi montozau gaurko ekitaldi xai, eskerrik asko ikusten osarien danoi, eta hurrengora arte. Urti, trofeo barri bat.